Beno, orduan hasiera emango diogu osoko bilkura honi 2021ko aurrekontuaren onarpenaren osoko bilkurari. Beraz, 15. puntuan sartuko gara, bai? Hau da, ezta? Bai. 2021 urterako Getxoko udalean aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onesteko proposamena. Batzordearen proposamen hau da 2021 urterako Getxoko udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onestea. Sartua dauden erakundetako bakoitzaren aurrekontuaren xehetasunak azalduta. Uriarte jauna. Alkate Anderea, eskerrik asko, egun on guztioi. Munduko pandemia, osasun krisia, krisi ekonomikoa, horren guztiaren ondorioz, getxotar batzuek atzean geratzeko arriskua areagotzen da. Batzuek senideak eta laguna galdu dituzte birusaren eraginez. Beste batzuak lana edo negozioa galdu dute, edo fakturazioa oraindik oso murriztuta ikusi eta ikusten dute. Beste batzuek isolamenduaren bakardadean abaritzen dute eta agian kutsatzeko arriskuaren presiopean hainbeste hilabetez gogaituta daude. Gure harreman soziala hurbileneko pertsonetara mugatzen da. Mugitzeko dugun eskubidea oso mugatua da. Denok izateri osoa, pandemia honen biktima izaten ari gara. Baina etorkizun hurbilean pandemia hau gaindintzea lortuko dugu. Txertoak helburu hori lortzeko funtsezko urratsa dira. Iritsi dira. Bitartean, prebentzio neurriak betetzen jarraitu behar dugu. Kutsatzeko aukera ahalik eta gehien murrizteko. Aldi berean, ahalegin bateratua egin behar dugu jarduera ekonomikoa ahalik eta indartsuen mantendu ahal izateko. Egoera honetan, ezin dugu onartu inor bidea galtzea, inor ezin da atzean geratu. Que nadie tenga ninguna duda de que como ayuntamiento... Udalgisa, Getxok, esfortzu guztiak eta baliabide guztiak jarriko ditu pandemiaren aurka egiteko, getxostarrak babestuko ditugu eta jarduera ekonomikoa sustatuko dugu eta babestuko dugu. Hala, gaur aurrekontuak hartzen dugu onartzeko eta horrek erakusten du esandakoa. Hala, aurrekontuak islatzen ditu zifra guztiak eta zifra handiak dira. Hala, azkenengo urteotako zifrarik handiena da, azkenengo urteotan bideratu egin dena herritarren premiak asetzeko. Gainera, gehitu beharko diogu diruzaintzaren soberakina. Hala, neurriak hartuko dira eta esarriko dira pandemiari aurre egiteko eta horrela getxostarren esku beste diru gehiago jarriko dugu eta batez ere bideratuko dugu diru hori gehien behar duten pertsonak laguntzeko eta jarduera ekonomikoa sustatzeko. Hala, onartuko dugun aurrekontuan, hasieran 110 baino gehiagoko igoera jasotzen da udal egoitzarako. Hala, 5 milioi euroak gainditzen dira osasun langileen lana babesteko, garbiketa indartzeko eta norbera babesteko ekipamendu neurri guztiak bermatzeko. Hala, gizarte kohesioan 600.000 euro gehiago esarriko dira eta hala, Getxo aitortu da oso postu altuan dagoela aurrekontuei dagokienez. Izan ere, bikaina dela esan digute gizarte inbertsioa laugarrena estatuan eta lehenengoa Euskadin, Bilbo eta Zarautzekin batera. Hala, mikroenpresak eta enpresa txikiak babesteko neurriak ezarri dira, autonomoak ezartzeko babesteko neurriak ezarri dira. Eta hori adostu zuen eta dekretatu zuen Alkate Andereak 2021ko aurrekonturako. Hala, oinarrizko zerbitzuak emango dira promozio ekonomikoko arloan eta bigarrena islatzen da aurrekontuan eta kreditu global bat emango da 400.000 euro ingurukoa premiazko beharrak asetzeko eta hirugarrenik aurreko urteko soberakina erabiliko da. Hala 2020an bezalaxe finantzatu ahalko ditugu laguntza oso indartsuak eta Getxo bonoren ezohiko kanpaina bat egingo dugu. Laster hasiko dena. Eta ekonomiaren eta ingurumenaren ikuspuntutik iraunkorrak diren inbertsioetan jartzen dugu arreta. Gutxienez, 9,3 milioi euro inbertituko ditugu. 1,5 milioi euro Getxok sortzen dituen hondakinak murriztera joango dira, konpostaje, biolehortze eta bioegonkortze instalazio berrien bidez. Aurrekontu parte hartzailetako 700.000 euro bidegorrian sarerako eta bizikleta elektrikoaren aldeko apustu irmoetarako erabiliko dira. Era berean, 200
23.000 ikastola eta ikastetxe publikoetan hobetzeko ekintzetarako erabiliko ditugu. Zinki faurarekin lotutako birgaitze ekintzetarako 1 milioi bat. Beste 1 milioi bat etxe bizitzarako lurrak urbanizatzeko inbertsioetarako. Eta energia, areginkortasunarekin eta uraren kudeaketarekin, oinezkoen irisgarritasunarekin eta abarrekin dugun konpromisoari eutsiko diogu. Beharrezkoa izango balitz, 6 milioi euroko maileguak hartzeko aukera aurreikusita daukagu aurrekontu proiektu honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Orain enmendakinak ditugu. Horretarako enmendakina. Beraz, Andre jauna, zeure da txanda 10 minutu dituzu. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. Hala, 2021ko aurrekontua aurkeztu du EAJak eta Alderdi Sozialistak eta ezin da onartu. Aitortu behar dugu gure taldeak eztabaidatu nahi zuela. Eta ez genekien osoko zuzenketa hau aurkeztu behar genuen. Ez genuen hau aurkeztu nahi. Neurriak ezarri behar izan dituelako pandemian garaian, baina errealitatea bestelakoa da eta ez dugu hori egin. Hala, askotan eskatu behar izan diegu haiei erabakiak hartzeko, ahalik eta lasterren gure saltzaileei laguntzeko eta atzo plenoan gauza bera ikusi genuen. Hala, ekarpen asko egin ditu oposizioak, hain zuzen ere laguntzeko eta gehienak ukatu dituzte, esanez ezinezkoa zela, naiz eta beste herrialde batzuetan eta udalerri batzuetan egiten zuten. Naiz eta azkenean batzuk onartu dituzten modu mugatuan bada ere. Oso urrun gaude gure saltzaileek eskatzen duten horretatik eta gobernu taldearen jokaeragatik batzuek bere negozioak itxi beharko dituzte. Hala, proposamen desberdinak ditugu enplegua eta ekonomia hobetzeko. Ostalaritzak eta merkataritzak behar duten babesa emateko. Horregatik, osoko zuzenketa aurkezten dugu. Formak onak diren arren, rodillo hori aplikatzen duzue gehiengo osoarekin, eta orain gehiegizkoa da egiten duzuena, eta osoko bilkuraren eskumenak kendu dituzue eta alkate Andereari eman dizkiozue Manuel Gaintza aparkalekuaren kasuan gertatu den bezala, adibidez, beste kasu batzuen artean. Hala, erabaki horiek osoko bilkuraren eskumenekoak dira, eta hori aldatu egin da. Zalantzarik gabe, bi errealitate horiek ezin ditu inork ukatu. Gainera, 2021ko aurrekontuak dira gobernu taldearen agenda eta guztiz urrun dago gure herritarren agendaren gandik. Ez diote erantzuten gure herriaren premia nagusiari. Hala, ospatu beharko genuke benetan aurrekontuek egoera honi erantzutea, baina ez da horrela. Hala, esaten da, azkenengo hamarkadako aurrekonturik handienak direla, baina oso zerga eta tasa handiak dituztelako izango da. Hala, gure udalerriko lurrak saldu dira, zorpetzea 6 milioi areagotu da, eta bar luze bat. Beraz, horrek ez du ama ororen premisa hori kontuan hartzen. Hala, gauzak itxusi jartzen direnean, gastuak kendu behar dira, eta udalak ez du hori egiten, bigarrenik gastuak murriztu behar dira, eta ez du hori egiten. Eta azkenik ez dira maileguak eskatu behar gastu korronteak ordaintzeko, eta hori da udalak egiten duena. Aurrekontu faltsua da. Hala, 108 milioi euroko aurrekontua da, baina laster jakingo dugu geldikina gehituko zaiola aurrekontuari. Hala, 105 milioi euroko aurrekontua onartu zen joan den urtean, eta atzo bertan esan ziguten plenoan, 32 espediente zeudela kreditu gehigarrien bidez aurrekontua aldatzeko, eta bi bakarrik aurkeztu zizkiguten plenoan, beste guztiak alkate Andereak sinatu zituelako. Hala, beste 4 espediente onartu ziren plenoan, eta guztira kopurua 13 milioi euro ingurukoa zen. Atzo ikusi genuen, 2020an kreditu transferentzia ugari egin dituzuela, hau da, dirua mugitu duzue inolako jakinarazpenik gabe. Horregatik aurrekontu faltsua da. Hala, ez dauka inolako antzekotasunik 2021ko amaieran egongo denarekin, eta horregatik aurkeztu ditugu emendakin partzialak. Gastuei dagokienez, hala, 100 eurotik, 80 baino gehiago, bakarrik pertsiana irekitzeko inbertitzen dira. Aizue, gauzak zail daudenean, gaur egun bezala, askok burua altzatzen dute eta agintari begiratzen diete, keinuen bila, ilusioa bilatuz, aurrera jarraitzeko eta hori izan beharko litzateke aurrekontu hau. Itsasargi bat, etorkizunari ilusioz begiratzeko. Hau da, getxostarrei etorkizuna eskaini behar diegu eta hori ez dugu ikusten aurrekontuetan. Beti berbera proposatzen da.
Zerga asko eta inbertsio gutxi, esan bezala. Hala, gobernu taldearen agenda ez da herritarren agenda. Izan ere, lehentasun nagusia pertsonak dira gaur egun. Gizarte premia oso handia da, eta esaten da gizarte kohesioko arloa areagotzen da, baina egia esan behar da, askoz gehiago gertatzen dela Getxo Kirolan. Gazteria dago udalerrian. Hala, ia 80.000 biztanle daude Getxon eta 56 baino gehiagok, 45 urte baino gehiago dituzte, hau da, asko sartu da gure biztanleria. Horregatik, gizarte ekintza da oso garrantzitsua Getxon. Eta horrek gure realitatea hartu behar du kontuan guk, nahi dugu gizarte kohesioa indartzea €1.000.000 kopuru batekin. Hala, gizarte laguntzak indartu behar ditugu, saiatu behar gara denei laguntza ematen, eta hori duina izatea lortu behar dugu. Horretarako, arreta zerbitzuak indartu behar ditugu, gure herritarrei ematen diegun zerbitzuak indartu behar ditugu, eta gizarte arreta indartu behar da. Hala, joera ekonomikoa eta alderdi ekonomikoa izan beharko litzateke garrantzitsuena. Hala, promozio ekonomikoko arloaren aurrekontua murriztuta, baina hau krisi garaia da eta oso egoera larrian gaude. Hala, promozio turistikoa oso garrantzitsua izan beharko litzateke, baina 10% baino gehiago murriztu egin da. Eta promozio ekonomikoko arloaren aurrekontua 18% murriztu da. Txantza dirudi, baina horrek ondorio larriak izango ditu. Hala, langabezia 12% baino gehiago igo da, eta Bizkaian 12% igo da. Beraz, baditugu pertsona asko langabezian Getxon. Eta beste asko gehitu behar ditugu. 1.050 inguru ertean daude. Eta langabezia tasa horiek orain dela asko ez genituen. Hala, saltzaile eta ostalari asko itxi dituzte bere negozioak eta desertua dira gure kaleak. Eta ematen du udalak entzungorrarena egiten duela eta norabiderik ez duela. Beraz, gobernuak, udalak ez dauka ideiarik joera negatibo hori apurtzeko. Baina zer espero dezakegu? Hala, batzokian kartel bat dute. Krisitik ateratzen garenean, erosi hemen. Zer da hori? Zer esan nahi du horrek? Orain erosi beharko dugu, ez krisitik ateratzen garenean, zein da esaldi hori? Hala, alderdi popularretik, uste dugu gure enpresei lagundu aldiegula. Pertsona guztiei, gure zergekin eta gure tasekin, murriztu nahi ditugu zergak, eguneroko bizitzari aurre egiteko, hobariak eman nahi dizkiegu krisiari aurre egiteko, eta zerga pizgarriak ezarri nahi ditugu. Adibidez, obra lizentzia, hobetu nahi dugu. Hau da, hobe da inbertsiogileak erakartzea pandemiari aurre egiteko eta pandemiaren ostean. Hala? Horren ostean, aurrekontuan, gure udalerrian inbertitu beharko genuke, hau da, auzotarrek guregana begiratu beharko lukete eta ikusi beharko lukete badagoela proiektu bat, badagoela bide bat, eta hori ez da ikusten aurrekontu hauetan. Esan zuek zer ikusi dezakeen auzokide batek benetan ilusioa sorrarazteko konpostaje planta bat? Zabor kamioi bat? Radar berri bat? Mesedez. Bidegorri kilometro batzuk inora ere ez? Hala? Gure saletasuna askoz handiagoa da, eta agian arrapala gehiago eta hobeak behar ditugu, baina funtzionatu beharko dute. Gaur, urtarrilanen 29 da. Berdin du, noiz entzuten duzuen mezua, salziduko arrapalak adibidez gaur funtzionamenduan ez dauderako. Hala, sinesgarritasun maila oso txikia da gobernu talde honi dagokionez. Udaletxearen pareko baranda aztertzen badugu ikusten da gauza gutxi egiten direla. Hala, alkate andereak urtebete baino gehiago darama hemen eta oraindik ez du konpondu baranda. Zer pentsatzen du alkate andereak baranda ikusten duenean? Zer nolako aurrekontu, sinesgarritasuna dauka aurrekontu honek, aurrekontu parte hartzaileei buruz hitz egiten dutenean? Hala, 2019an Getxoberrin iragarri zuten, aurrekontu parte hartzaile horietatik 6.000 baino gehiago aretako geltoki plazan inbertituko zirela, beste batzuk estaltzeko parkeak, eta besterako jarduketa batzuk egiteko oro har. Hori ez dute egin, eta herritarrek hori eskatzen dute. Hori da gehien bat eskatzen dutena, eskari handia hori zen, pedal bat jartzea eduki ontzietan, eta zuek ez duzu eskari hori kontuan hartu. Labur bilduz, aurrekontuak ez du ezer berririk ematen Getxoko herritarrentzat dena ezagutzen dute. Ez dago ilusioa eragiten dien ekimenik. Hala, EAJak alderdi sozialistaren babesarekin orain letargo handian murgildu ditu herritarrak. Eta honek ez dauka ezer berririk, mila esker. Rabe jauna, beraz, debatera pasatuko gara. Bai, Amiba Anderea, 10 minutu. Bai, eskerrik asko, alkate jauna, Andrea, barkatu. Egunon, denoi, buenos días a todas y a todos. Bueno, hoy debatimos... Kontuak ditugu gaur hemen.
Hala, aurrekontu hauek baldintzatuko dute 2021 urteko ekitaldia. Hala, kontu horietan, islatu egiten dira zeintzuk diren asmo politikoak, hau da, zer egin nahi den diru publikoarekin eta zein bide hartu nahi den urrengo urtean, zaila izango dena. Hala, ezin dugu aipatu gabe utzi 2020 urtea oso urte gogorra izan dela pandemia, hasi zelako 2020an, eta zerbitzuen kudeaketa eta baliabide publikoen kudeaketa oso kaltetuta egon dira. Ikusi dugu batzuetan ez dutela ondo jokatu, ez dutela azkar jokatu, eta arreta falta izan dela. Eta benetan pentsa dezakegu ziurgabetasunaren ondorioa izan dela, baina orain 2021an gaude, eta ezin dugu pentsatu egoera berria dela. Hala, badaukagu praktika, eta naiz eta ziurgabetasun handia daukagun, badakigu itxierak egongo direla eta hilabete gogorrak egongo direla. Hala, kontuan hartuta bizitzen dugun alarma egoera, elkarrekin getxotik erabakia hartzen dugu eta ezohiko modu batean aztertuko dugu Getxoko udaleko aurrekontuen eztabaida urte hain zail honetarako. Horretarako erabaki genuen osoko zuzenketa ez aurkeztea. Argi usteko, prest gaudela hitz egiteko eta akordiotara heltzeko. Akordio ahalik eta anitzak eta zabalenak. Horrela denbora izan dugu gure testuingurua aztertzeko eta topaguneak bilatzeko badaudelako. Uste dugu oso garrantzitsua da politika altuerarekin planteatzea, ausardia gehiagorekin eta aurrerapen eta resilientzia gaitasunarekin. Hala, kontuak aztertuta ikusi genuen gauza asko falta zirela. Hala, emendakin partzialekin lotutako hitzaldian esplizituagoa izango naiz, baina oro har ezen nabaritzen aurrekontuak prestatzen ari zirela. Hau da, ez zuen ematen horretarako zeudela eginda, hau da, udalerria pandemia baten aurrean zaintzea. Hala, eraginkortasuna aipatzen da, eta susmoa daukagu aurreko urteetan ez zela egin, eta orain begien biztan dago. Hala, azaleko gastu asko kendu dira beharrezkoak ez zirenak, baina gauza asko ez dira txertatu, eta horiek guretzat oso garrantzitsuak dira. Hau da, egungo egoerara egokitutako aurrekontuek horrelako gauzak eduki beharko lituzke. Hala, badago berrikuntza bat, kreditu globaleko funtsa, ez dago helburu zehatz batera bideratuta. Por si acaso, baten araberakoa izango da, baina orain badago zerbait gertatzen. Zerbait gertatzen ari da eta oso garrantzitsua da. Hala, ez dugu konturik ikusten berariazko laguntzari jasotzen duenik ostalaritzaren-txat, merkataritzaren-txat, eta gainera ez da gasto handiagorik aurrikusten Getxobonoren-txat. Hala, ikus dezakegu oso kontinuista dela gobernu taldearen politika. Gainera, ez da berdintasun zerbitzuaren aurrekontua areagotu eta ez da ondare historikoa zaintzen, eta gainera ez dira espazio komunak bilatzen sektore kulturalarentzat. Ñabardura eta zertzelada batzuk dira eta gero zehaztuko ditugu beste gauza batzuk espero genituen eta negoziazioaren bidez gauza batzuk aldatzen saiatu ginen. Baina, esan beharra dago oso zuzenduta eta eginda zeudela, baina hala ere, prest egon ginen hitz egiteko naiz eta lotuta geunden. Oso garrantzitsua da bizi dugun garaia. Ez litzateke hobea izango eta eraginkorragoa izango aurrekontuak egin baino lehen eztabaidatzea, hor bestelako errealitatea ikusiko genuke, bestelako ikuspegia txertatzeko bestelako asmo batekin. Eta horrela ikusiko genuke gogoak dituzuela benetan egin ez duzuena egiteko. Eta horrela elkarrizketak izan ditu gobernuak baina ideia bakarrarekin. Hau da, ñabardura batzuk eman dizkigute lasai geratzeko, baina ez zuten gogorik kontuak aldatzeko horretarako dutelako gehiengo osoa eta ez gara beharrezkoak. Borondatea, bai, apur bat, baina ez gehiegi. Eta elkarrekin Podemosetik ez gara ona etorri bere politikak aldatzera, baizik eta beste premia batzu jartzera erdigunean, eta inor atzean ez ustera. Horrek esan nahi du aldaketa handiagoak egin behar direla, eta pustu handiagoak egin behar direla, eta zuek oso gutxi nahi zenuten aldatu. Hala, zifra hori, 5 milioi euro ingurukoa zen orduan, baina zenuten onartu nahi 110 ere ez. Eta oso zetasun txikiak hartu dituzte kontuan gobernu taldetik, eta horrela oso zaila da akordioetara heltzea. Hori ikusi dugu, eta ikusi dugu horrek urrundu gaituela gobernuaren ideiatik. Hau da, gehiengo osotik ondo iruditzen zitzaizkien bere kontuak, eta uste zenuten ez zutela
uste zuten ez zutela esfortzu handirik egin behar, baina guk uste dugu orain hori dela beharrezkoena. Eta hori eskatzen digut herritarrek, zifrak gorabehera borondatea nahi dut herritarrek, eta ulertzen dugu EH Bilduk diagnostikoa egin duela, antzeko diagnostikoa egin duela, eta horregatik eztabaida berdin kudeatu du, baina akats bat egon da, ezta? Hala? Proaktiboak izan gara, bai Elkarrekin Podemos, bai EH Bildu, bai Alderdi Popularra, eta hala ere ez dugu lortu akordioetara heltzea gobernu taldearekin. Ez ditugu zeharkako akordioak lortu. Adibidez, aurrekontuan ez daude zuzeneko laguntzak eta beharrezkoak izango dira horiek. Baina, kontuz, aurreko urteko konfinamendutik eskatu ditugu akordio korporatibo plural horiek. Ez da berria, baina topagunea bilatzen saiatzen gara. Eta bide beretik jarraituko dugu, baina zer gertatzen da guk eztabaidatzen dugun bitartean? Hala, Getxo duela egun batzuk gure gorrian dago, ostalaritza itxita dago, eta merkataritzaren egoera oso zaila izango da hurrengo aste eta hilabeteetan. Hala, guk eskatzen ditugun neurriak ez dira bakarrik beharrezkoak, baizik eta premiazkoak. Egoera hori, gainditu beharreko egoera hori, hemen dago. Ez dugu aurreikusi behar, hemen dago. Ostalaritza badago itxita. Ezin dugu bidea jendean utzi arrotasunagatik eta konformismoagatik. Eta are gutxiago gehiengo osoa erabiltzeagatik. Eta ez du balio bideoak erakusteak alkate anderearekin, plan berriei buruz hitz egiten edukirik gabe. Hala, ez da nahikoa Getxo bono berria aipatzea gaur hemen. Hala, ez gaude ideiak emateko momentuan, ez, erantzuteko momentuan gaude, eta erantzukizunez jarduteko momentuan. Gobernatzen duzue, baina gogoratu, ezarete perfektuak eta ez duzue egi absolutua gobernatzen duzuen herriari dagokionez. Horregatik, aurrekontu hauetarako 74 emendakin aurkeztu ditugu. Hala, partida jaso nahi ditugu ostalaritza, merkataritza eta beste sektore batzuk erreskatatzeko, kolektiboak laguntzeko berdintasunaren alde, ingurumenaren alde, eta beste partida batzuk ezarri nahi ditugu eta indartu nahi ditugu hezkuntza publikoa sustatzeko eta herritarrei arreta emateko bulegoak indartzeko besteak beste. Hala, ordezkaritza txikiena dugun taldea gara, eta horregatik esfortzu eta lan itxelak egin behar izan ditugu, eta pentsatzen genuen merezi zuela. Ideiak, borondatea eta gogoak baditugu. Hala, ez dugu akordioa lortu gobernuarekin, baina ez garelako konformatzen, ez dugu migajarik nahi, akordioak bilatzen ditugu, zuzeneko laguntzak eman behar direla uste dugu, konpromisoa mantendu nahi genuen egoitzaren plantilla indartzeko, egungo zerbitzua hobetzeko, proiektu handirik ez egitearen alde egiten genuen. Eta orduan ikusi genuen gure printzipioek eta irizpideek ez zutela bat egiten gobernuaren irizpideekin. Hala, udal politikan oso ohikoa da horrelako akordioetara heltzea, baina desberdintasun handiak ditugu. Eskertzen ditugu izandako elkarrizketak, baina egin ziguten eskaintza oso labur geratzen zen gure lehentasunen arabera. Eta horregatik pentsatzen dugu, hauek ez direla gure aurrekontuak eta ez direla hurbiltzen gure ideiara. Hala eta guztiz ere, gertatutako guztiagatik apustu irmoa egiten dugu. Eta uste dugu lan ona egin dugula osoko zuzenketa ez aurkestean. Hala oso garrantzitsua da altuera edukitzea eta asmo onak edukitzea. Eta espero dugu gaur aurkesten ditugun proposamenak benetan kontuan hartzea hurrengo hilabeteetako erabakietan batera eta elkarrekin. Hala, elkarrekin, are, urrunago helduko ginatekelako. Mila esker. Markatu. Bai? Ni prozeduraren inguruko zalantza badaukat. Bai. Sartu horretik. Hau da, artezkaritzaren txosten batek esaten dau, zuzenketa batzuk ez dira bideragarriak, baina zuzenketa horiek bozkatuko diren ala ez, akatearen erabakia da, eta ez dakit zein den hartu den erabaki hori. Bueno, nik horretaz hitz egin gonun ja enmendakinean bigarren partian sartzen ginean, hau oso tarako, enmienda la totalidad debatitzen ari gara, eta orain bigarren partian. Baina eragina dauka eztabaida honetan. Bueno, bale, orduan erantzungo dizut orain bertan. Informe juridikoak, interventoreak egin duen informe juridikoak, eta baita, nola da, Junta de Portavoces, bozeramaileen batzordean idazkariak izandako aholkularitzaren ondoren, erabaki dut enmendakin hauek ez bozketara pasatzea, ez datozelako bat legearekin eta araudiarekin. Beste zalantzarik? Horrela? Zan argitzeko eta... Bale, nahi nuen hori esan, lehendabiziko partea pasatzerakoan, bigarrena esateko. Bale?
Bueno, orduan bai orain Diaz Anderearen txanda da. Mila esker, alkate Anderea, egunon. Alderdi Popularraren osotasunerako emendakinean diru-sarrerak aipatzen dira, esanez tasak eta zergak igo direla, ondo hasi gara. Egia ez da esaten hor. Noiz honetzi da osoko bilkura hauetan tasak igotzea. 2019ko azaroan erabaki genuen 2020ko zergak igotzea, berriro diot 2019ko azaroan ez genekien pandemia bat etorriko zenik. OHZ-aren zergan esate baterako 1,1% igotzea erabaki zen, baina hau guztia KPI-ra egokituta. Eta gero zergatasak ez dira aldatu 2018ko eta 2019ko ekitaldietan. Tasak pandemia baino 4 hilabete lehenago, azaroan 2019an, eguneratu ziren erakunde autonomoentzat, eta esate baterako Getxo Kirolaken kasuan eguneratu gabe zeuden 2017tik. Beste tasa bat eguneratu gabe zegoena, eta uztailean izena, TAO. Eta tasak ez dira zerga kasu horretan. Printzipioz, eskainitako zerbitzuaren bilketa, zerga bilketa, gastura egokitu behar da zerbitzu hori errentagarria, iraunkorra izan dadin. Irailean, hau batez, honetzi genuen terrazen tasa 150 jaistea. 26 eurotik 13 eurora metro karratua. Osoko bilkuran beste behin aldatu genituen tasak? Hilabete batzuk geroago. Zabor tasan kasu izan zen ostalaritzarako. Eta orduan non dago Alderdi Popularrak bere emendakin horretan salatutako zerga eta tasen igoera? Ez dago, ez da existitzen. Gobernu talde honek aurrekontuen zirriborro hau aurkeztu zuenean esan zuen izoztu egingo zituela tasak eta zergak. Izan ere, 2021 baterako aurrekontu proiektu honetan ikusiko dugu diru-sarrerak lehenengo kapituloan behera egingo dutela. Zeharkako zergen kasuan 2%, bigarren kapituloan zeharkako zergen zerguen kasi 50%, 50% jaitsiko da, laugarren kapituluan udal diru-sarreren osotasunean, hau da, transferentzia arrunten kasuan, murriztu egingo da baita ere, eta beraz, jakin nahi dugu Alderdi Popularrak zergatik aurkeztu duen emendakin hori, esatea haiek nola egin daitezkeen inbertsioak, zergak igo gabe, tasak igo gabe, transferentzia arruntak igo gabe, ez dituzte inbertsio realak besteren du nahi, beraz, badakigu diruzaintzako soberagin erabiliko luketela, hori badakigu. Andrade jaunak askotan esan duelako, erabili beharra dagoela soberakin hori. Bankero lanetan aritu ordez. Ikusi diruzaintzako soberakina zondo torri zaigun krisiaren ondorioi aurre egiteko. Alderdi batek osotasunari emendakina aurkezten dionean, argi uzten du ez zaizkiola aurrekontuak gustatzen, eta baita ere ulertzen dugu bestelako ideia baduela. Baina tira, osoko bilkuru honetan ez da bestelako zirriborrorik aurkeztu haien partetik. Ez dizugu horren beste exigituko, baina bai, gauza bat eskatuko dizuegu. Hitz egiten duzuenan, zorroztasunez aritu. Egia esan. Eta egiaztatu edo frogatu zirriborro honetan zer estan betetzen. Zuek emendakin partzialetan proposatutako aldaketak eta osoko bilkuretan egin jako proposamenen kasuan agarri diren aldaketak, nola egin daitezke bagoazen bat gastuen eta inbertsioen kapitulora. Zue diozue, aurrekontuaren 80% pertsiana igotzan gastatzen dugula. Eta familia orotako guraso modura badakigu, maileguak ez eskatzea dela krisialdi garaian esorpetzeko modua. Berdintasun atalan ez da murrizketarik egon. Prestakuntza arloko behar izan erantzun behar dielako, zinegotzen kasuan. Eta horrela behar bada, ez dugu berriro konparazio matxistarik entzun beharko. Kontratazioetan izandako gastuaren murrizketa, funtsesko zerbitzuen kasua, proiektuak lehenestea, eta bar, hori guztia beti iraunkortasun irizpideak erabiliz egiten dugu, agenda sozial, ambiental eta ekonomikoa lehenetsiz, eta irizpide hauek guztiak, 2008ko 3.800 eta 455 dekretuan ageri dira. Gobernu taldeak aurrekontuaren harira aurkeztutakoan. Irizpide horiei esker, gastu arruntaren ratiuma
€89,56 da aurtengoa. 2008an €94,5 zen. Eta orain, beraz, espazio handiago dugu inbertsioak egiteko. Zue diozue lehentasuna eman behar zaiola gizarte kohesioari, sustapen ekonomikoari eta egoitzen arloari. Lehen etxitako eremua dira, bai, gure gobernu taldearen ustez. Zirriborroan bertan ageri dira. 600.000 euro gehiago gizarte kohesiorako. Ia 10% gorakada udalegoitzarako. Eta gobernu talde honen partetik konpromiso argia kreditu globalarekiko. 400.000 euro bideratuko dira ezoiko beharrizanak asetzera. Turismoan, merkataritzan, ostalaritzan edo zerbitzu pertsonaletan. Kalte ugari pairatu dituztelako pandemiaren ondorioz. Egin dugu 2008an eta 2021an ere egingo dugu. Euskadiko lehenengo udalerria gara, biztanle bakoitzeko gastu handiena egiten duena gizarte zerbitzuetan. Zue diozue zuen emendakin honetan, gobernu taldearen agenda asko urruntzen dela gure bizilagunen bizitzatik. Bestelako zirriborrorik ez daukagunez zuen emendakin partziala baino ez ditugu. Ikusteko zeintzu diren zuen lehentasunak. Pandemiaren urte honetarako. Tartean, igerileku bajartzean Dramarin. Ia 900.000 euro. Komisaria berri bat Areetan, ibai ibilbide bat, Areetatik Dramarira, €1.000.000 inbertsioa parkin batean, edo izugarrizko inbertsioak berez beste administrazio batzuk egin beharko lituzketenak. Eta gero gertatu alda, metroa lurperatzeko orduan gertatu zenaren bezalako zerbait. Beti diegu koherenteak izan behar digula gastua lehenesteko irizpidekin, eta zuek, zuen emendakinean hori zeberaskatzen duzue. Inbertsio hauek ezin dira gauzatu ekitaldi honetan. Pandemiak ekarritako beharrizanetarako erabili behar direlako. Pertsonei laguntzeko kalte berenei batez bere, eta baita gure merkataritza sareari eta ingurumenaren iraunkortasunari. Zuen emendakinean, kulturretxearen inguruan diozue jarduera murriztu dela eta kaleko ekintza murriztu direla, kendu egin direla. Zuek ez dakizue pandemia dagoela ala. Gainera, ezarete bidezkoak kulturarloan egindako esfortzu astusolako aitortu izugarrizko lan eginda hilabeteotan mugapenak gora bera jarduera mantentzeko. Gainera, laguntza mandiogu sektoreari, agenda mantentzen lagundu diegu, eta gainera zuzeneko laguntzak eman dizkiegu kulturako agentei. Diozue Getxo Kirolakek abonatua galdu dituela, babai. Babai, pandemia dagoelako. Beraz, ez duzue egia esan, zerga eta tasa igoera egon dela esaten duzuelako, eta kongelatuta daudela jakinda. 2. Ez dituzue zuen irizpideak errespetatzen gastu murrizteko orduan. Da, 3. Zuen lehentasunak zalantzan jartzen ditugu. Lehen etxitako proiektuak izan ere, oso urrun geratzen dira pandemia garaiko beharrizanetatik. Zuen leloa kanpainan Getxo iratzarri da, baina oraingo honetan, gure ustez, Alderdi Popularreko kidea daudelotan. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Zeinek hartzen du hitza, Rodríguez jauna, Bai, egunon. zeure txanda. Bueno, lehenik eta behin esan behar dugu guk lehen aipatu dugun bezala birjartze errekurtsoa jarri genuela, artezkaritzako txosten baten aurrean, erabat inolako babesik gabe uzten gintuelako talde politikoak. Eta birjartze errekurtso horren erantzuna jaso dugu, eta esan behar dugu argudio juridiko batzuk zerrendatu direla, baina hala ere ulergaitza sortatzen zaigula, Bizkaiko batzar nagusitan posible den agetxon ez izatea, edo beste udaletan posible den agetxon ez izatea, arauak eta legeak berdinak direnean. Baina ez hori bakarrik. Birjartze errekurtso honen erantzunak gauzak trakestu ditu are gehiago. Gure errekurtsoa euskeraz aurkeztu genuen. Eta erantzuna erderaz jaso dugu. Eta hori bai doala prozedura administratiboaren eta gure hizkuntza eskubideen kontra. Y nos hemos cansado de repetir que se nos remite.
Eta nekatu gara informazioa gaztelaniaz bakarrik heltzen zaigulako. Gure hizkuntza eskubideak ez dira errespetatzen. Eta orain begira ze gertatu den. Euskeraz aurkeztu errekurtsoa eta gaztelaniaz erantzuna jaso. Ez dago aitzakiari, denbora ez da aitzakia pertsonen eskubideen aurka. Eta gure hizkuntzaren aurka egindako borroken aurka. Euskararen egunean afirmazioak egin txapajarri eta gero oinarrizkoena ez betetzea, ez da zilegi. Aurrekontuetara. Eta berezia da egia esateko entzun ditudan gauza batzuk, baina horretan gero sartuko naiz. Guk azaldu nahi dugu, eta nolabait ere Elkarrekin Podemosen ordezkariak azaldu dago, zergaitik ez dugu aurkeztu orotariko zuzenketa bat. Eta azken finean, bada urte osoan daramatzagulak pandemia zezenetik esan ez denon arteko elkarlana beharrezkoa jotzen dugula, denon proposamenak baliogarriak izan daitezkelako, eta borondate horrekin, egin dugu urtean zehar hainbat proposamen, eta beste proposamen batzuk, beste zuzenketa batzuk aurrekontu hauei, eta baita ere erabaki genuen orotariko zuzenketa ez aurkezteko. Baina ikusi duguna da, gure proposamen batzuk ukatu indirela eta gero gobernu taldeak bereganatu duela, eta hori ez hori bakarrik, entzun izan diogu ere ogasun zinegotziari horregatik pozik egon beharko ginatekela. Eta ez jauna, elkarlana errespetuan datza eta bestearen aitortzan. Eta ez da elkarlana besteen lana zureganatzen duzunean zure sinadura sartzeko, eta ez da elkarlana besten ideiak eta lana lapurtzen duzunean, eta ez da elkarlana zure iritzi eta proposamenekin bat ez dator edonor mespretziatzen eta eskutatu nahi duzunean. Y la voluntad negociadora del equipo de gobierno lo hemos visto. Eta negoziatzeko borondatea, ikusi dugu bai, ogasun batzordean, 104 emendakin, oposiziotik. 104 aldiz esan dute gobernutatetik ez dutela inorekin negoziatu nahi. Baina ez hori bakarrik. Ogasun batzordeko presidenteak esan du behar bada, batzuk bideragarria zirelak, baina aurrekontutan ez dituztela sartu nahi. Baina behar bada aurrerago gobernutaldeak martxan jarriko dituela. Orain ez diote, baina gero baietz. Eta hori gertatuz gero pozik egon behar garela. Gure helburua izan behar delako, herriarentzako lan egitea. Egia esan ez dakit hori zinismo hori nola kalifikatu. Oposizioko talde edo gobernuko talde guztien lana da, hobetza jendearen bizitza bakoitza bere ikuspegi politikotik. Guztion lana da hitz egitea. Posible bada adostasuna lortzea. Eta ere gehiago krisi garaietan. Baina 104 ezezko ez horrek uste du usten du argi zein den borondatea gobernu taldearen partetik. Eta oposizioaren lana ez da gobernu batek egin beharko luken lana egitea. Ez da gai, ez da operantea, eta gainera hila da gobernu taldea. Eta gainera diote, legeak babesten dituela. Ez dira gai, ez da baida baten sartzeko, eta haiek puntu negatibak iztalen dituzte. Moldaketak irakurtzen duena, eta zuek aurkeztutako eta onartutako Romaren moldaketak, bertan esaten da, aurkezten diren zuzenketak izan daitezkela gehitzekoak, aldatzekoak edo ezabatzekoak. Baina egia ez da hori ukatzen duzue. El Partido Nacionalista Vasco utiliza una empresa para gestionar. EAJ-tik, esate baterako hauze gertatu zen, trafikoko multen hauzia jaso zenean. Hori enpresa batetik datorrelako. Guk uste ez gatoz bat gobernu taldearen iritziarekin, nahi dugulako udalangileak sartzea prozesu hori izapidetzera. Kasu honetan, beste adibide bat, Romoko euskaltegi zarra mantentzeko eta Algorta hiribideko trafiko antolatzeko udalangilea nahi ditugu. Eta dio ezetz, kontratu badagoela jada sinatuta egia da bai, baina badaude beste bide batzuk kontratu hori kentzeko. Hori badakite ondo. Zuzenketekin, herribusaren inguruan ez dute eztabaidatu nahi, eta berez nahiago dute osoko bilkuran ez bozkatu beraien ezetza agerian ez usteko. Ez dute onartu nahi, hamarnaka kirol monitoren lanpostua kolokan jarri dituztela beharrik gabe kirol ikastaroak ezabatu dituztenean, eta hori ere saiatu dira eztabaida eta bozketa honetatik aldantzen. Etzaile gustatzen zerriko bazon proposatzen dugun bidegorria, hori ere ez da bozkatuko. Mugikortasunaren inguruan asko hitz egiten da, baina gero ezetxetan gauzatzen dira ekintzak. Batzordean ezetxezan zioten honi, zerriko bazo kaleko bidegorriari, eta baita ere Romoko nagusienetzeko konponketari, eta baita udaletxe bizitzen inguruko udalerakundearen sortzearen ingurukoa. Y como hemos dicho, las argumentaciones... Esan bezala, ez dute argudiorik hauek atzean. Emendakin bat daukagu, 420 milioikoa. 11 partidarekin finantzatuta.
badakigu 420.000 euro beto esan da ez direla nahikoa. Eta beraz nik ez dakiba, bigarren seihilekoan aurretik zerbait egiteko gehi izango ziren. Bueno, kontu hartzailearen txostena esaten da partida hoietako bat, 55.000 eurokoa, ez dela baliozkoa. Baina, ez dute pentsatu gutxitzea, ez proposamen osoa pikutara. Ba, ikusiko dugu zer den baliozkoa, esaten dute informazio bat eman zaigula, ikusteko partida kontratatuta dagoen ala ez. Ba, partida horren kasuan ez dago kontratatuta, eta eman zaigun informazioaren arabera, jartzen da oso garrantzitsua dela, eta momentu horretan ez lehitzeko bidean zegoen, beraz, ez da egia kontu hartzailetzaren txostenean diotena. Ez zaigu mundarrezko informazioa, zalantzarik izan ez gero hemen partida, oso garrantzitsua omen da, baina ez dago kontratatuta. Are gehiago, momentu horretan izapidetze bidean zegoen kontrataziorako. Beraz, argudio inkompletoa ditugu, gauzak eskutatzeko, eta erantzunak ere bitxiak. Abenduan esate baterako, esan zen, partidoie badazpadaraz jartzen ziela, eta kopurua, edo ikusi beharko genuke zenbat kontratu isten saiatzen ari ziren 2008ko abenduaren 31-arako. Esan bezala, ez da baida politikoa baldintzatzeko. Hau, trampa politikoa baino ez da, gobernu taldearen almen falta eskutatzeko. Gauza da, krisi eta pandemia garaian, gobernu talde batek ezin duela esan ez duela zinegotzien soldata jaitziko, edo dietak, edo alderdi politikoi eman beharreko diru laguntzak. Ez dutela 100 jaitsi nahi, gizarte laguntzetara bideratzeko. Guk uste dugu pertsona batek 70.000 euro kobratzen baitu urtean, 56.000 pasatzea, ez da ezer gertatuko. Eta 800 euro kobratzaren ordez, plenoratorko, 640 kobratzen badut, nik uste di alderdiak halko duela jasan. Edo, alderdi bakotza diru laguntza 2.000 eurotik 1.600 kobratzen baditu, ez da ezer gertatuko. Solidaritate keinu hau falta da, ez dago empatiarik txarto pasatzen ari den jendarekin. Eta erantzun asko daude benetan. Grazia egin didate Eusko Alderdi Jeltzalearen ordezkariarena. Aurrekontutik kanpoko gauzak aipatu ditu, esate baterako pandemiarako zer egin duten, berriro pandemia saritu da, edo zer egingo duten gero. Eta gero gizarteko ezioa sarituko gara 600.000 euro aipatu dituzte, handi nahi ez, baina non geratuko diren, jakin behar da. 400.000 dira azkenean institutuetan konpoketak egiteko. Bere garaian egin esan ez gero, orain ez genuk hau izango. Edo beste 400.000 beste obra batzuetarako. Hau da, errealitatea bestalakoa da. Gizarteko hesioko programen kasuan, beherakadak egongo dira. Gazteria programan ere bai, drogodependentzian programa ere bai, eta beste programa batzuen kasuan ere bai. Horixe da egia. Eta alderdi sozialistaren ordezkariak eskatu digu egia esateko, guztioi. Eta esaten du, nola finantzatzen dira zuen emendakinak? Legea dion bezala. Partida batzu murriztuta. Aurrekontu ez da ukitzen. Legea badio, 100 izan behar dira, 100 izan behar dira. Baina tira, oso ondo dago, egia esateko eskatzea eta gero norberak araudi ez ezagutzea. Gauza asko daude esateko, baina gero esango ditugu. Guretzako aurkeztu zuen aurrekontua ez dauka inolako ambiziorik. Ez dauka inolako ambiziorik. Oso tristea da. Eta tristura horrek islatzen du zein da gobernu honen ekintza eta zein da gobernu honen konpromesua herriarekiko eta jendearekiko. Ez dago inolako konpromesurik gobernuak ez duelako zebez egiten. Eta zentzu horretan eskutatu nahi izan dituzue zuen inbertsio mailak zeintzu diren. Eta aipatu dituzun inbertsioak aipatu egin behar da, Uriarte jauna, hor jarri duzu hondakinen inguruko inbertsioak, inbertsio jokori berandu datozela, horiek baitirelako 2018 urtean gure alderdiarekin sinatutako akordio baten ondorioak. Eta inbertsio horiek eginda egon behar lirateke 2019 urtean. Rodríguez jauna, gauza horiek agortu duzu denbora. Eskerrik asko. Oso ondo. Uriarte jauna, eure txanda. Eskerrik asko. PPk eginiko emendakinarekin sartu baino lehenago, 3 gauza argituko ditut. Atzo bertan, Hiruretan, EH Bilduk esandako txostena itzulita heldu zitzaizuen.
eta beraz euskaraz ere jaso duzue. Kontu hartzaren nagusiak egiten duen txostenak, guk noski errespetatzen dugu, errespetu osoz, bera funtzionaria da, bera independentia da, eta berak egin behar du txosten hori, eta gure babesa dauka noski. El Ayuntamiento de Getxo Getxoko udala, eta berriro diogu antza behin eta berriro esan behar da, Euskadi mailan Getxoko udalak diru gehien bideratzen du inbertsio sozialera, eta hori nor dio? Estatuko gizarte zerbitzuen zuzendaritzak. Euskaditik gehien inbertitzen duena, sozialki. Eta esan beharra dago, eta gana kanpoko erakunda da, beraz egia da. Bestea batira. Horrekin sartuko naiz, PPk osoko zuzenketa aurkeztu du, inolako justifikazioari gabe. Errealitatetik urrun dagoen arrazoiorekin eta hasiera batean 2021 garrenerako aurrekontu akordia lortzeko asmorik ez duela erakutsiz. Alkateak iazko urriaren 27an udal aurrekontu orokorra hau egiteko jarraibidea sinatu zuen. Instrukzio hori berehala partekatu zen udaleko talde politiko guztiekin. Gaur osoko bilkura honetan onartuko ditugun aurrekontuak alkateak ezarritako politika lehenesteko eta kudeaketaren eraginkortasuna hobetzeko neurriak islatzen ditu. PPk osoko zuzenketari buruz egiten duen arrazoia entzunda, pentsa genezake irakurri dutena instrukzioaren negatiboa dela, justu kontrakoa, eta ez instrukzioa bera. Horregatik, lehenengo txanda honetan instrukzio horren edukia berriro aurkeztuko dut, eta aurrekontuaren zenbakiekin berretzituko dut hurrengo txandatan. Testuinguruaren paragrafotako baten laburpena. Hain zuzen ere, horixe da dokumentu honetan jaso den erronka, hau da, aurrekontua oraingo eta etorkizuneko realitatera egokitzea. Ziurgabetasunak markatutako realitatea, ziurgabetasuna pandemiaren bilakaera aurreikusi ezinaren ondorioz. Aipatu da moduan bi motako irizpideak ezarri dira. Lehenespen irizpideak eta kudeaketa optimizatzeko irizpideak, eraginkortasuna, efizientzia eta efikazia lortzea. Los criterios de priorización, desarrollo humano. Irakurri egingo du zinegotzi batzuek uste dudalako ez dutela irakurri eta izan dezatela aukera ikusteko. Kabinara pasatu ez diguten testu bat irakurtzen ari da zinegotzi jauna. Económica, incluyendo de forma transversal el enfoque de género. La agenda social, servicios sociales, vivienda, envejecimiento activo, deporte y proyecto cultural. Estas son las prioridades que se marcan para este presupuesto y que se han aterrizado con números. Hauek zenbakiekin islatu ditugu gainera. Agenda ekonomikoan apo berria onestea eta udalaren modernizazio teknologiko plana gauzatu eta ekonomia zara laguntzea. Ingurumen agenda, hondakinak kudeatu, energia jasangarritasuna eta mugikortasun jasangarriko plana. Oinarrizko zerbitzua mantentzea bigarrenik, hirugarrena funtsezko zerbitzua mantentzea, pandemiaren aurkako borrokan eskatzen bada, 4. Oinarrizko eta funtsezko gizarte zerbitzuak indartzea, 5. Diru laguntzen kasuan, mantentzeko printzipio orokorra, bereziki babestea udalerriko ehun soziala eta elkarteunaren ohiko jarduera eustari lotutakoak. Kaleko ekitaldiak babestekoak mantentzea, eta dena den pandemiaren aurka borrokatzen jarraitzeko ez dira emango 2021ko lehenengo lauhilekorako aurreikusten zirenak. Kulturaren sektoreko enpresentzako laguntza lerro bat esleitzea, pandemian altuta dauden premiazko horiek ere, apartekoak izango dira, 2021ko ekitaldiko aurrekontu aldaketekin emango dira premia sortzen joan ala. Eta parte hartze izaerako aurrekontuen kasuan, eta honek esan nahi du, soberakinarekin finantzatuko direla, soberakin hori daukagunean. Parte hartze kasuan oso hori sartuko dira aurrekontuan, eta lehenetxetako inbertsioak zorrarekin finantzatuko dira, soberakin hori ez badago. Aurreikusitako inbertsioak aurrekontuan suskituko dira eta udalsor berri batekin babestuko dira 6 milioi euroko mugara arte, beharrezko izan ez gero. Hala ere, udalgerakinaren kargura finantzatzea lehenetxiko da, hori egingarria baldin bada. Aurrekontu suskidura babestuko da lehenengo kapituluan, langileen gastuak, egiturazko plantillan dauden lanpostutza betetza eta ordezkapenak lehenetxiko dira. Benetako plantillari usteko, baina baita handiagotzeko ere. Hala eta guztiz ere, barne berrantolaketaren proposamen bat egin beharko da, zereginen banaketari dagokionez, bai eta aldi baterako laguntza behar duten arloetarako prozedurak antolatzeari dagokionez ere. Eta azkenik, horre dago, idatzita, sinatuta,
urriaren 27tik, eta gainera hori hartu da oinarri modura aurrekontua garatzeko orduan, proiektua garatzeko orduan, udaltasak eta zergak izoztuko dira herritarrei zerga prezioa areagotzea saihesteko. Hau da, dekretatu egin da. Alkate andereak dekretatu du orain dela hilabete batzuk. Optimizazio irizpideen kasuan, berriro dio laburtuta. Inoiz baino gehiago azpimarratu beharra dago optimizatzeko alegina egin behar dela udal zerbitzuak ematerakoan. Beti nahi dugu eraginkorragoak, efizientagoak eta efikazagoak izatea. 2008ko ekitaldian egin zen bezala, pandemiatik hasieratik, udal kudeaketan zeharkako helburu nagusia izan behar dago eta alkatetza honek udaleko arlo eta erakunde autonomo guztien izandako kontraste bileretan egiaztatu izan da gure eraginkortasuna hobetzeko premia dagoela. Krisi ekonomikoa daukagu, bai, aitortu beharra dago. Eta gainera, ezohiko gastuak ere barne hartu behar ditugu pandemiaren ondorio gisa. Gastu arruntan eraginkortasuna sortzen txiko dira, bai etorkizuna murriztu dutelako, bai ondasun baten arreadura handiagoak egiten dutelako. Udaleko arlo eta erakunde autonomo guztiek beren kontratuetan normalean betetzen ez diren zenbatekoak berrikusi beharko dira. Eta azterlan teknikoen kasuan, askotan, aurrekontuan sartzen delako, berrikusi egin beharko dira arlo guztietan, erakunde autonomo guztietan, alde neurrian udalangileek egin ditzaketen zeregina beste batzuei eskuordetzea ekiditeko. Kontratu txikien kasuan, publizitataren kargura sartutako gastua berrikusi beharko da. Eta arlo guztia behartuko dira, eta are gehiago egoera honetan, eta erakunde autonomen kasuan, ekintza guztia beste arlo erakunde autonomekin gainjarri badaitezke ukitutako arlo sail edo erakunde autonomek berrikusi beharko dute, koordinatuta bikoiztasunak eta eraginkortasunik ezak saihesteko. E ineficiencias, es decir, como veremos... Hau bigarren txandan zifrekin baieztatuko dugu. Esfortzua eginda mantentzeko zerbitzuak eta aldi berean gastu korronte gutxiago izateko. Ezohiko behar izanei erantzuten zaien bitartean. 2008 daukagu pandemiaren ezohiko ondori hauek, baina izaten jarraituko ditugu eta beste finantzak eta bide batzu bilatu behar dira. Beharrezkoa bada, lehenik eta behin, soberakin erabiltzea. Soberakina badago. 2008an nahiko kendu behar izan diogulako, ikusiko dugu zer geratzen den. Kudeaketa neurri hauen ondorio gisa, eta beharrezkoa bada baita ere badago aukera bat, sorpetzeko, inbertsioa finantzatzeko. Argi dago, inori ez zaiola bururatzen, batzuk alderdi popularrean esaten dute, ezin dugu sorpetuta eta gastu korrontarekin inbertsiorik egin. Eskerrik asko. Andrade jauna. Eskerrik asko, alkate anderea, ni dakidala bilkura areto honetan aurkeztu zen behin kontu bat eta gainera zen erantzunik jaso eta orain berraztertzeko errekurtsoa aurkeztu beharko litzateke erantzunik gabe geratu guztia. Eta zuek gainera gehiengo oso duzuela jakinda teknikarien txosten hartu behar izatea ez bozkatzeko eta iritzia emateko hori beldurtiena da. Bigarren txanda honetan, esango dut zergatik behar dugun osotasunerako emendakina. Gobernu taldea espabilatzekotan. Badakit alderdi popularra garela, behar bada emendakin honi babesa ematea arraro izango dela, baina uste gobernu taldea merezi duela hau egitea. Erakutsi digute, hitz hauek guztia gobernu taldearenak, hitz merkea baino ez dira egia eta gainera ez diete erantzuten herriaren berri izanei. Horregatik, gure emendakina justifikatzen jarraituko dut erakunde autonomen kasuan eta Punta Begoñaren kasuan. Gobernu batek lehentasunak astu ditu, jarraibideak ez dute irakurri, aurrekontu honetan ez dago ezer. Lehenik eta behin gure udalegoitza. Begirako bidarekin zer gertatzen den, baina aurrekontutan ez dago inbertsiorik aurre ikusita, bizitzarrasteko haiei. Egindako obra guztien kasuan, etxe bizitzak egitekoetan, ez dute zertarako balio izan, Guantanamoko presoa bezala bizi dira udalegoitzan eta. Gainera ez dute ekipo mediko permanente bat, 5 ordutik gora bertan egoten dena, beraz berrikusi beharko da hori 2021ean.
Musika eskolaren aurrekontuan zer sala dezakegu? Handi nahia ez dela izan udala. Instalazioa berria dira, antzokiarenak. Baina ez da ikasle kopuru areagotzen saiatu, urtez urte kopuru bera. Ez daki zertarako egin zuten musika eskola berri bat, gero ez badago irakasle eta ikasle gehiago, hori baizen hasierako proiektua. Kultur etxearen aurrekontuan egunero erakusten da, ez duela ezertarako balio izan antzokian ekartako aldaketa. Formato tradizionaletarako handiegia da, baina gauza gutxi txikietarako txikiegia da. Adibidez, lehen egiten zen mus jaialdirako. Baina gauza da gero jarduerak ere murriztu direla, kalekoak alde batera utzi eta gero antzokikoak minimora murriztu. Noiz ikusiko duzu errealitatea aprobetxatu pasealekua, aire zabaleko merkaturen bat egiteko aukera ere hor dago, gainerako Europako hiriburuetan egiten den bezala. Gauza da azpiegitura berri bat ere hor daukagula eta erabili beharko da. Esate baterako zine hortik kendu da, eta gero Getxo Berrirekin kontuan izan da bombo y platillo iragarri zuela. Azkenean, espazio hauek hautsartzeko baino ez dira. Ez badakizun horrekin zer egin, ikasketa aretoen kasuan esate baterako ireki eta gaztea doazela ikastera. Eta Getxo Kirolaken kasuan zer. Nik uste dut urte honetan egingo dugula porrot behin betiko. Ia 140ko jaitsiera izan du diruzarretan Getxo Kirolakek. Abonatuen 20 inguru galdu du. Instalazioak gainberan daudelako. Eta gobernu taldeak ez du nahi izan inon gerten biderik eman. Nik zinegotzi biza daramatzaten 17 urteetan behintzat. Parte hartze prozesu bat az daiteke honetarako, baina gauza da enpresen bizitoki bat egin daitekela edo gure gaztek erabiltzeko espazio gehiago. Alkate Andrea, baina zu egon zara fadura noizbait? Eraman txakea, udabada ere, hotz handia egiten duelako barruan. Noizbait basoaz, eraman aterkia, gotera daudelako. Egunen baten basoaz, frontoietara, ez joan aldageletara edo komunetara, behar bada gaixotuko zarelako. Ez da hobeto izango kiroli instalazioak hobetzea berri bat egitea baino, boliboleko pista, rokodromat, dena delako aziteko. Amaitzeko, Punta Begoña, dirua jarri testo inora. 12 milioi 12 urtetan hori izaten zen hasieran proiektuan. Eta ez da zertan gelatu aldundiak abandonatu gaituelako 50.000 euro ematen zizkigun da kendu dizkigu proiektuak ez zuelako etorkizunik. Zuek hori bertan bera utzi ordez, gerente bat 50.000 euroren truke kontaktatu duzue. Lankide maiteok. 15 minutu betan esandako guztia eta gero ez du, zue guzti emendakina beharrizko estenik? Eskerrik asko, Andrea jauna. Bai, amigo Andrea. Bai, eskerrik asko. Bueno, en respuesta... Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinari erantzunez, esan beharra dago guk ulertzen dugula zergatik aurkeztu duten. Hau da, ados ez daudelako aurrekontu hauekin eta gu ere kontra gaude, baina egoerari beste modu batera egin diogu aurre lehen azaldu bezala. Hala eta guztiz ere ez gaude ados baieztapen askorekin azaldutako udal ereduarekin, udalerri ereduarekin. Esaten duzue zorpetzearen aurka zaudetela, baina kontraziklikoa den aukera bat da inbertsioi aurre egiteko. Esaten duzue zaudetela pozik musika eskolarekin gertatzen den horrekin plaza gutxiago daudelako, bai eskaria ikusita. Eta esan duzue beharrezkoa dela udalegoitzako zerbitzuak indartzea, eta erabat ados gaude. Hala eta guztiz ere, 14 emendakin partzialak aztertzerakoan ez dugu ikusten konponbiderik. Beraz, non daude merkataritzarentzako zuzeneko laguntzak, edo egoitza laguntzeko laguntzak, edo musika eskolaren arazoa ebasteko aukerak. Hala, antzokiaren kesa duzue, bai, eta arrazoia duzue, baina gero zuen proposamenek beste gauza batera eramaten gaituzte ibai pasealeku batera, pasabide erraldoi batera, eta bar luze batera. Hala, hori da benetan aukera egokiena pandemiari aurre egiteko? Ez da berria, Elkarrekin Podemosekin ados ez egotea Alderdi Popularraren proposamen eta ideologiarekin. Hala eta guztiz ere ulertzen dugu zergatik aurkeztu duten osoko zuzenketa. Guk gauza bera pentsatzen. Esta enmienda, porque según dice el gobierno, estas cuentas son prácticamente insuperables. Izan ere,
eztabaida luzea izango da gaurkoa. Aurten gauzak oso desberdinak izan dira zentzu askotan eta ez bakarrik pandemiari dagokionez, eta azalduko dut zergatik. Hala, 2020ko aurrekontuetan udal gobernuak ezigun deitu behin bakarrik ere jesartzeko proposamen desberdinak aztertzeko. Eta hori dela eta dagokion antolakuntza batzordera heldu ginen ideiarik gabe. Hau da, ez genekien zer gertatuko zen, harridunen eta sorpresen urtea izan zen. Hala, EAJak eta alderdi sozialistak bere bulegoetan erabaki zuten zerekin geratu, ezer komentatu gabe, ezer galdetu gabe, eta ezer adosteko asmorik gabe. Eta batzordean bertan enteratu ginen kontuetan emendakin batzuk sartuko zituztela. Ez dakigu zein irizpiderengatik eta ez dakigu zergatik aukeratu zituzten horiek eta ez beste batzuk. Hala, oposizio guztiak erabaki zuen aurrekontuen aurka eta gobernuak aukeratu zuen oposizioaren zer sartuko zuen, baina aurten irizpide aldatu da. Harremanak egon dira eta akordiorik egonez denez, naiz eta emendakinak ondo iruditzen zaizkien, aurka bozkatuko dute. Ez dakigu zergatik hain azkar aldatu den irizpidea. Batez ere urte berezi honetan, noiz emakida horiek are ohikoagoak eta normalagoak izan beharko lirateken. Hala, 2020an kontu hartzailetzako txostena igorri aurretik, aukera eman ziguten egiaztatzeko zalantzak sortzen zuen hori eta aukera izan genuen kontabilitatearen partea zuzentzeko. Ematen du aurten berriro ere irizpide aldatu dela eta tresna politiko gisa erabili da parte teknikoa eta ezin izan dira proposamenen akatsak zuzendu. Hala, honekin esan nahi dugu teknikariak erabat errespetatzen ditugula, nola ez. Ematen du hau egin dela jorratu eta bozkatu beharreko gai handiak kentzeko. Hau lifting motako bat da, lifting politiko bat dela esan dezakegu. Eta horrela bere negoziazioetan eta hitzaldietan ez dute aipatu behar zer pentsatzen duten gure proposamen inguruan. Hala, aukera zegoen kontuen jatorria aldatzeko. Eta ez zen lehenengo aldia izango. Hala, batzuetan hori gertatzen da, kontu hartzailetzaren aurkako txostenak daudenean ere bai, baina ematen du ez dela ezer gertatzen. Oposizioari dagokionez, beti da desberdin, irizpide berria, baina sorpresarik ez. Hala, joan den urtean, gobernuak pentsatu zuen alderdi teknikoak gehiegi luzatu ziola eskua taldeei, eta agian aurten gobernuko kideren batek argituko digu zer gertatzen den. Hala, beste talde batzuek esan duten bezala, dietak eta soldata politikoak hor daude, baina gero ez digute aukerarik ematen horiek erabiltzeko zuzeneko laguntzak emateko behartzuenei. Eta hori ez dagoenez araudi organikoan araututa, bere kabuz egiten duenaren esku geratzen da. Hala, guztiontzat, hauze izan da urterik zaiena eta ezoiko egoera batean gaude eta elkarrizketa oso garrantzitsua da, baina berdin dio gehiengoak direlako garrantzitsuena. Eta tiraderan geratuko da alderdi popularraren kontuak itzultzeko eskaera. Eta horrez gain oposizioak beste 100 emendakin aurkeztu ditu. Momentu historiko batean gaude, oso momentu desberdina da. Eta abiapuntura itzultzen gara betiko jarduerekin. Horrela ez gara urrun helduko eta batez ere okerrena da herritarrek pentsatuko dutela ez garela gai ados jartzeko. Hala, oposizioan 3 alderdi gaude eta ez bazaigu ondo iruditu negoziazioa zerbait gertatzen da gobernuarekin eta horrela gertatuko den gauza bakarra da herritarrek ikusiko dutela are ulergarriagoa dela gure lana, baina guk horrela jarraituko dugu, hau da, erantzukizunez jokatzen. Mila esker. Díaz Andrea. Mila esker, alkate Andrea. Bueno, quisiera aprovechar Hitzaldi txanda hau baliatu nahi dut, aurretik aipatu ez dugun zerbait esateko. Eskerrak eman nahi dizkiegu elkarrekin Podemosi eta EH Bilduri osoko zuzenketa aurkeztu ez izanagatik, eta horrek esan nahi du erantzukizunez jokatzen dutela egoera honetan. Hala, negoziazio prozesuetan eta batzordeetan, bilera desberdinak izan ditugu, eta batzorde desberdinak egin ditugu, eta zuek aitortu duzue gizarte kohesioaren arloko aurrekontuareagotu dela, hondakinak kudeatuko direla hobeto, eta bar luze bat. Horregatik dira bereziak eta deigarriak elkarrekin Podemosen hitzak. Elkarrekin Podemosek esan dugu ulertzen duela alderdi popularrak aurkeztu izana osoko zuzenketa hori. Hala, deigarria da negoziazio prozesuaren inguruan esandakoa. Bai, leialak izan nahi gara. Hala, baina gezurretan ibili zarete. Eta horregatik zilegi gara. Zilegitasuna daukago hitz egiteko. Negoziazio prozesu horretan gobernu taldea prest egon zen emendakin asko onartzeko. Hala, aipatutako batzuk ere bai, onartzeko prest egon ginen.
ematen du, ez genituela onartu, baina zuek eskertu zenuten eta aitortu zenuten egindako esfortzua akordioetara heltzeko. Agian, argudio hori duzue eta erabakia hartzeko denbora hartu duzue, baina agian horrek parlamentuan lortu esen akordioarekin dauka zerikusirik. EH Bilduri erantzuteko ere bai, gustatuko litzaidake honako hau esatea. Hala, galdera bat egin diot Alderdi Popularrari, galdetu diot nola finantzatu nahi duten proposatutakoa diru-sarrerarik gabe. Galdera Alderdi Popularrari egin diot, baina beno, erantzun duzuenez legezkotasunetik, esan beharra dago kontu hartzailetzaren txostena, teknikari batek egin duela, funtzionario batek egin duela, gaikuntza duena, estatu mailan, emendakinen herena ukatu duela legezkotasunarekin bat ez zetozelako, eta zentzu horretan Alderdi Popularrari barkamena eskatzea gustatuko litzaidake. Hala, kontu hartzailetzaren txosten bat erabiltzen dugula aurka bozkatzeko, benetan, nik ez daukat inolako arazorik, aurka bozkatuko dut, ez gaudelako ados, besterik gabe, baina nik uste dut barkamena eskatu beharko zeniokeela funtzionario horri esandakoagatik. Hala, zirriborro honek aurrekontu ona jasotzen du pandemia honetarako, eta asko lan egin dugu plangintzan, adibidez, irizpideak idatzi dira, instrukzioan jasotako irizpidea jaso dira eta gero partekatutako lan eginda teknikariekin, hori guztia arlo bakoitzean. Hain zuzen ere, kudeak eta premiatik igarotzeko beste goera batera. Hau da, premiazko jarduketa egin dugu 2020an eta saiatu gara orain planifikatzen apur bat 2020 bateko ekitaldia naiz eta ezoiko egoera batean gauden. Hala, joan den urtean lan egindako horretatik ikasi nahi dugu eta ez dugu bakarrik arindu nahi pandemiak eragindakoa. Ez, saiatu nahi gara ahalik eta bultzadarik handiena ematea. Hori da gure helburua. Hala, diru-sarrera gutxiago daude, esan bezala, eta bai, geldikina erabiliko dugu, desjabetuko ditugu, ondasunak, eta sorpetzera joko dugu inbertsioak egiteko. Gobernu talde honek ezuelako zergak igo nahi. Proiektu honek aurreko aurrekontua baino kopuru handiagoa dauka inbertsioi dagokienez. Eta ez dago lotuta hirigintzarekin. Ez, inbertsioak egingo dira eskola zentroak birgaitzeko, gure kirol instalazioak birgaitzeko, irisgarritasuna hobetzeko, espazio publikoa mantentzeko, hala, oinarrizko gizarte zerbitzuak hobetuko dira Romon, bidegorri sarea indartuko da eta bizikleta sustatuko da, eta ikusi dugu Alderdi Popularrari ez zaiola interesatzen eta hori funtsezkoak dira, konpostaje planta adibidez funtsezkoa da, eta instalazio horiek funtsezkoak dira ingurumenarentzat eta horrela hondakinak kudeatzeko egiten dugun gastua murriztuko da, eta gizarte arloa mantentzen ditugu gure konpromisoak, lankidetzan daukagun konpromisoa mantentzen dugu. Hala, gizarte eragilei eta beste eragile batzuei laguntzak emango dizkiegu. Aldizkakoak ez diren laguntzak areagotuko ditugu eta eskaria haseko dugu. Gainera, beste hildo gehigarri bat esarri dugu COVID-19 erantzuteko. Hala, gizarte larrialdietarako laguntzak emango dira. Hala, gizarte hezkuntzako zerbitzuak hobetuko dira hezitzaileak areagotuz. Horrez gain, aurrekontua indartuko da gaueko eta eguneko harrera zerbitzuan. Hala, babespeko pisuak eta apartamentuak sarriko dira. Asilo eta errefusio egoeran dauden pertsonei laguntza emango zaie. Hildoak areagotuko dira, hirugarren sektoreko entitateentzat. Kontu hartzailetzaren lehenengo puntuan daudenak, udalegoitza indartuko da, eta gauza asko aipa ditzaket oso aurrekontu ona delako eta hori frogatuko dugulako. Nik uste dut, artezkaritza txostenaren inguruan nahikotzu esan dut, eta horren atzean berriro eskutatzeak bakoitzaren gaitasunak erakusten ditu. Baita ere erakusten duen bezalaze, zer nolako bigarren mailan kokatzen duten orain esan diate egia dela atzo 3etan jaso genuela euskarazko erantzuna, oso ondo, atzo 3etan, 2 egun arinago jaso genuen bestea, hau da, aztertu behar izan dugu erderaz, eta ez euskeraz. Horrek erakusten dugu bakoitzaren konpromezu maila euskararekiko. Eta bete behar dituen hizkuntz eskubidekiko. Eta erderaz ezaten dana, batzutan, cree el ladrón que todos son de su condición. Orduan, Inazio Iriarte jaunari asko gustatzen zaio zalantzan jartzean besteok egiten duguna,
Eta nik egia esateko ez du zalantzan jarriko beak aurrekontua irakurri duenik. Bestela oso are egoera txarrago batean egongo ginateke. Baina bai zalantzan jartzen dut, edo argi esaten dut, edo bezala, paperak edozer mantentzeko gai dela, eta paperean edozer idatzi daitekela, eta edozer hitz politak bota daitezke, baina gero, zenbakietara baldin bagoaz, zenbakiek ez dute paperan botatakoa edo diskurtsotan botatakoa eusten. Behin da berriro aipatzen ari da hemen, gizarte kohesio arloko aurrekontuaren gorakada. Beitu, en el área de cohesión social. Gizarte kohesioko arloan, azpiarea bat dago, mendekotasunak prebenitzeko, eta hori murriztu da 4%. Garapenerako lankidetza ere murriztu da. Gazteriakoa 1,7 baino gehiago murriztu da. Hazkundea dago kulturartekotasunean, eta hori jaten du erabat beste diru laguntza batek, hau da. Perualde elkarteari ematen zaion laguntzak hori jaten du, aurrekoa jaten du. Eta esan dugun bezala, hazkunde hori gertatzen da, Gobelaurreko obretan, Monte Gorbeako obretan, eta udal instalazio batean ekipamenduak jartzea, jendea ez jesarri behar ez den lekuetan, eta lehen egin behar izan ziren konponketak egiteko, hori da benetan errealitatea. Salatu egin dugun bezala, berriz ere aurkitzen dugu egoera berbera. Hau da, laguntzak ematen dira, hau da, AES horiek, gizarte larrialdietarako laguntzek ez dute errealitatea islatzen. 2008an, 2008a soika izan da, eta €1.000.000 baino gehiago, €600.000 gastatu dira. Hala? Urtero, AES, €1.000.000 izan dira, eta ez dute errealitatea islatzen. Aurten, €600.000 gastatu dira. Negoziatzaile bat egon dela, ni horretan enazeon. Bezdeek ez dakite ondien, baina ni horretan enazeon. Ni egonaz 2 bileretan. Eta bilera horiek ez ziren prozesu negoziatzaile bat. Prozesu negoziatzaile bestera batea egiten dira. Eta argi dago zuen eta gure ulermena prozesu negoziatzaile zer den horren inguruan oso desberdina da. Eta Alderdi Popularrak ere esan dugu, hemen gauza asko esaten dira, baina gero zenbakietara baldin bagoaz ikus dezakegu zer gertatzen den arlo ekonomikoan. Alkatesak esan zuen gure bitarteko guztia jarriko dugu norabide batean. Hori entzun nuenean banekien zer gertatzen zen arlo ekonomikoan. Eta gertatzen dana 8% murrizketa, arlo ekonomiko bere osotasunean hartzen baldin bagara, baina bere sustapen ekonomikoan fijatzen baldin bagara, murrizketa 1,8%koa da. Eta turismo arloan fijatzen baldin bagara, murrizketa 1,10%koa da. Hori da, zuek aurkeztutako zenbakiek, hemen, esaten dutena. Ez da guk asmatutakoa. Hemen irakurtela, markatuta daukat nebauz begiratu. Beraz, batzutan bestei leporatzen zaigunean gauza batzuk edo beste gauza batzuk ondo legoke ikustea zein da benetan egiten dana. Eta gero, aipatu egin behar da baita ere, nun ematen diren igoerak. Igoerak ematen dira gobernu organoetan, 2,7%, kurioso. Eta igoerak ematen dira baita ere propagandan. Propagandan igoera ematen da. Ze propaganda bezala ulertu egin behar dira zuek deitzen dituzuen aurrekontu parte hartzaileak, eta zuek deitzen duzuen aurrekontu parte hartzaileak berak, zuen proiektuak bideratzeko beste ate bat besterik ez dira, eta herri partaidetzari egin diezaiok egun kalterik handiena, azken finean jendearen partaidetza mesprezatzen eta gutxiesten duzuelako. Eta hortik, sartzen duzue baitare, partaidetza modun izango balitz bezala, Biamonte kulturretzean egingo diren konponketa lanak. Inork, proposatu ez dituenak, naiz eta gero jendeak bozkatu omen dituen. Beraz, bestei, esaten zaigunean, zer egin edo egin ez dugun, ondo legoke aurretik aztertzea bukatzen dago, ondo legoke aurretik aztertzea bakoitzak egiten duena eta esaten duena, eta zenbakiek zer esaten duten. Uriarte jauna. Bai, Andrea, eskerrik asko. Bueno, el ya mencionado en varias ocasiones. Berraztertze errekurtsoa aurkeztu zen, eta
ez da aurkeztu, hau da, ez zaio aurkeztu gobernu taldeari. Hala, funtzionario bati aurkeztu zaio eta hortaz ez dakit berraztertze errekurtsotzat hart daitekeen. Hala, ez zaio gobernu organo bati aurkeztu. Hala, geldikina erabiliko dugu udalegoitza indartzeko, doaintzak ditu udalegoitzak eta horrela indartuko dugu bere aurrekontua eta musike barriri dagokionez. Hala, kultur programazioa aitortu egin da, eta ikuskizunak gero eta hobeak dira, bertan ematen diren ikuskizunek agortzen dituzte sarrerak, eta bai egia da, gaur egun edukiera murriztuta dago. Baina diru laguntzak emango dira kultur arloan. Hala, 250.000 euro emango dira pandemiaren ondorioz, sektore kulturala babesteko, eta harrera handia izan dute, 3 ildoetan. Hala, aurreko txandan aipatu ditut irizpideak, eta kudeaketa optimizatzeko irizpideak aipatu ditut. Hala, udal gobernuaren lehenesteko irizpide bat izan da, tasak eta zergak izostea, batez ere kontuan hartuta administrazio publiko guztien zergen bidezko dirusarrerak negatiboak direla. Hala, kasu honetan, 2021 batera begira, 4,8 milioi eurotan murriztuko dira gure dirusarrerak korronteak, eta bai, krisialdi ekonomikoa ere islatzen da zerga bilketaren murrizketan. Paraleloki, ezinezkoa da zerbitzu batzuk ematea prebentzio neurriengatik eta horregatik dirusarrerak murrizten dira. Aldi berean, udalak pandemiari erantzuten dio, eta erantzun izan dio 2020an, eta horregatik gehiago gastatu dugu. Izan ere 5 milioi euro gehiago gastatu ditugu. Beraz, 2021 bateko aurrekontua egiteko zailtasun hori gainditu dugu, hau da, 4,8 milioi euro gutxiago izan ditugu, eta aurreikusi behar izan dugu gastu handiagoak izango ditugula. 10 milioi euroko aldea, batez ere kontuan hartuta 2020an aurreikusten genuena. Hala, aukera izan dugu horretarako lehenespen irizpidei eta printzipioei esker besteak beste. Hala, horien ezarpenari esker, hauxe lortu da. Lortu da lehenengo kapituluko gastua eustea. Gainera, ia ez da aldatu, eta esan beharra dago lehenengo kapituluko gastua 40,67 milioi eurokoa da. Hala, gastua murriztu egin da kanpoko kontratazioetan, eta 50 milioi euroko aurreikuspena dago 2021 baterako. Begibistakoa da kudeak eta optimizatzeko neurriek funtzionatu dutela eta beharrezkoak zirela batez ere testuinguru honetan. Hala, herritarrentzako diru laguntzak mantentzen ditugu eta elkartentzako diru laguntzak ere bai. Hala, aurreikuspena da 5,8 milioi euroetara heltzea. Baina horrez gain, ezohiko laguntza batzuk ezarriko ditugu gizarte zerbitzuak indartzeko eta getxoko jarduera ekonomikoa bultzatzeko. Pandemia eta gero bizitzak jarraituko du eta etorkizunean pentsatu behar dugu horretarako 9,3 milioi euro aurreikusten ditugu inbertsioetan. Hala, udalaren egoera ekonomikoa ondo dago eta horregatik maileguak har ditzakegu. Hala, naiz eta egoera aldatu, ez dugu uste beharrezkoa izango denik 6 milioi euro baino gehiago eskatzea inbertsio horiek egitea. Laburbilduz, bai, 108,28 milioi euro dira. Eta aurrekontu hau diseinatu dugu esfortzu guztiak uztartzeko eta baliabide guztiak jartzeko, krisi honi aurregiteko eta indartuta ateratzeko. Hala, Alderdi Popularrari esan nahi diot, momentu honetan aukera duela bertan behera usteko emendakina. Begibistakoa dela hori mantentzeak ez daukala zentzurik. Hala, jakin badaki plenoak ez duela onartuko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Eta Andrade jauna, azkeneko txanda, 3 minutu. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate anderea. Guk ez dugu esan zergak igo direnik eta tasak igo direnik. Ez dugu esan tasak eta zergak igo direnik. Baina aurrekontu hauek oinarrituta daude Bizkaiko tasarik eta zergarik altuenetan, askotan erakutsi izan dudan bezala. Gainera, ez dago eragozpenik, gehiengo osoa duzue. Eta urrengo hilabetean aukera duzue zergak eta tasak igotzeko. Eta hori egin zenuten 2020an, eta horren prezioa 1,7 igoz zenutenean. Aurrekontua horretan oinarritzen da, udalerriaren lurrak saldu dira. Eta zorpetzea areagotu egingo da
Uriarte jaunak esan bezala. Hala, udala kontu handiz kudeatu behar da. Etxe batzuetan gaizki pasatzen ari dira, enplegua galtzen ari dira, eta kredituak eskatzen dituzte bere bizimodua mantentzeko ez. Familiok egiten duguna hori da, azaleko gastuak kentzea, hori egiten dugu. Beharrezkoak ez diren gastuak ekiditen ditugu, eta zuek ez duzue hori egiten. Aizue, ez dauka ezer aurrekontu honek, aurrekontuak ez dauka ezer. Hala, rodilloa aplikatzen duzu eta oposizioari ez diozue kasurik egiten, aurrekontua faltsua da. Izan ere, laster aldatuko duzu eta nahi duzuen moduan erabiliko dituzue geldikinak eta orain onartzen duzue, bai. Aurrekontuan jasotako gauzak egingo dituzue geldikinarekin. Beraz, zer bozkatzen ari gara gaur? Zein da aurrekontu hau? Zuek duzuena buruan edo aurkeztu duzuena, geldikinarekin egingo duzuena bozkatzen ari gara, esan zer egingo duzuen. Aurrekontu honek ez du etorkizunik bermatzen Getxorentzat. Ez dago etorkizunik gure ostalari eta merkatarientzat, ez dagoelako ezer aurrekontu honetan haientzat. Zuen politika egiteko modu honen aurrean osoko zuzenketa proposatzen dugu gure begirada, gure ikuspegia desberdina delako. Bai, Carmen. Esnatzen den Getxo bat nahi dugu, lokartuta dagoelako, hala abandonatuta daukagu Getxo orain, eta aurrekontu hori islatzen da udaletxera sartzeko barandan. Hori islatzen da aurrekontua, mi esker. Asko. Amigo Andrea. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, de forma breve. Labur, Alderdi Popularrari erantzunez, bai, noski, gaur aurrekontuaren parte bat bozkatzen da. Aldaketak egongo direlako gobernu taldeak nahi duenean geldikinaren bitartez alegia. Eta ikusiko dugu nola kudeatzen duten. Díaz Andereari erantzunez, guk ez dugula hori esan, aurrekontuari dagokionez. Eta ez daukaz erikusirik negoziazioak hemengo negoziazioarekin. Beste erakunde batzuetan egoera desberdina da. Hala, zu ere leialtasuna ukitzen du zure ideiak, hau da, zuk pentsatzen duzu bestela jarduten dugula, eta eskerrak ematen dizkizuegu jesarri zaretelako eta negoziatu nahi izan duzuelako, baina aldeak nabarmenak dira. Hala, zure gobernukideak hartu ditu erabakiak, eta horregatik zuek zuen proposamenak utzi dituzue alde batera. Nahiago duzue aurka bozkatzea, baina posible zen zuek horiek idaztea. Nahiago duzue jesarlekuak edukitzea, baina zeren truke. Esfortzua ez da izan bakarrik gobernu taldearena. Denok egin dugu esfortzua eta hori argi utzi nahi dut. Uriarte jaunari erantzunez orain, hau esan nahi dut. Ezin dugu aipatu gabe utzi honako hau. Zuen irizpideak aipatzen dituzuen arren, ez dizkiezue zergak eta tasak kendu ostalariei, saltzaileei eta bestalako negozio batzuei jakinda oso urte gogorra edukiko genuela. Hala, gure proposamenak bideragarriak ziren, baina ez dituzue terrasen tasak eta bestelako tasa batzuk murriztu eta gainera zaborren tasa ez duzue aldatu. Hala, gure proposamenak egin genituen batez ere zuen instrukzioak eta irizpideak kontuan hartuz. Horrela egin genituen gure proposamenak, baina hala ere ez dugu lortu. Errepikatzen da, inbertsiorik beharrezkoenak direla egoitzarekin lotutakoak eta geldikina erabiliko dela horretarako. Hala, badaude lehen mailako eta bigarren mailako proposamenak, eta horiek ez dute egoera premiazko honi aurre egiten. Eta izteko, aipatu beharra dio EH Bilduri, lehen esaten zutela, dena nahiko kontratatuta dagoela udal honetan, eta bai, egia da. Izan ere, anekdota gisa, esaten zuten, gure artezkaritza batzordeen idazketa, kanpoko enpresa batek egiten duela, eta hori da gobernu taldearen esfortzua, eraginkortasuna hobetzeko esfortzuan, eta langileen lanari dagokionez hori da udal gobernuak duen iritzia. Mi esker. Díaz Anderea. Mi esker. El área de cohesión. Gizarte kohesioko arloaren aurrekontua ez da murriztu. 6.000 euro handitu da bere aurrekontua. Eta ez dira murriztu zerbitzuak. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan bezala. Hala, kontratu txikiak murriztu dira. Batzuetan azterlanak egiten dira gizarte arlotik eta ez ditu egingo lehentasunezkoak ez direlako eta funts horiek beste helburu batzuetara erabiliko direlako. Gizarte hezkuntzako eskuhartzea
hobetuko da. Tutoretzapeko pisuak eta etxebizitzak ezarriko dira. Hala, gaueko eta eguneko zerbitzua emango da. Areagotuko dira hirugarren sektoreko entitateentzako laguntzak. Horiek pertsonarik behartsuenekin lan egiten dutelako. Inbertsioak areagotuko dira gure adinekoen tutoretzapeko etxebizitzetan. Gizarte jantokia hobetuko da eta arreta hobea emango da zentzu askotan eta luze hitz egin dezaket. Interesatzen bazaizu gauza asko ditut kontatzeko. 110% igoera dago eta 110% igoera dago udal egoitzan. Zertarako? Hala, pertsonan zentratutako eredu batean aurrera egingo dugu eta oso harro egon behar gara. Izan ere, krisi honetan pandemiarekin zaintzen krisia atera da argitara eta aurrekontua landu da eta pertsonentzako da aurrekontua hau naiz eta saiatzen zareten aurkakoa esaten landuta dago pertsonarik behartzuenei laguntzeko, ekintzailei laguntzeko, krisialdiak nabarmen eragin dielako, bere itxaropenak murriztu direlako, negozio itxaropenak murriztu direlako eta askotan bere biziropena arriskuan jarri dutelako. Konpromiso irmoa dugu haiekin, laguntza zuzenak emango dizkiegu eta saiatuko gara murrizten krisialdiak izandako eragina arintzen. Guztiei esaten diegu gauza bera, behar ditugu indartsuagoa ateratzeko osasun, ekonomia eta gizarte krisi honetatik ateratzeko eta ahalik eta lasterren usteko atzean. Hala, esaten da berandu gabiltzala, ez ditugula egin nahi, laguntza horiek ez ditugula eman nahi, ez dugula arretarik ematen. Gustatuko leitzaidak esatea, ea Bizkaian leku bat dagoen, non gorago dauden, hau da, guk emandakoak baino laguntza handiagoak ematen dituen udalerririk badago. Guk uste dugu aurrekontuen zirriborroa beharrezko tresna dela 2021 bateko erronkei aurre egiteko eta horregatik egokia ez zaigu iruditzen, Alderdi Popularraren emendakina zaigu egokia iruditzen eta horregatik ez dugu alde bozkatuko. Mila esker. Rodríguez jauna. Bien, primero para aclarar algunos términos. Gauza batzuk argitzea gustatuko litzaiguke. Popular, no porque estemos de acuerdo con el presidente. Alderdi Popularraren kasuan ez da udal aurrekontuarekin batez gatozela, bestela ez segidu azpiazuren lerrotik, izugarrizko karikaturak aurkituko ditugu ere. Gauza ere guk ez dugula ideia berdina, Alderdi Popularraren ideia berdina udalerriaren inguruan. Gero gainera, zuzenketa partzialetan esan den bezala, hori erakusten da. Bai, Alderdi Popularrarekin bai gatoz bat gauza batean. Farsa hitza aipatu du eta salatu dugu guk ere farsa bat dela. Aurrekontu batzuk bozkatu dira eta gero udalak aldatu egingo ditu, gobernu taldeak, eta gero ganera batzuk barne hartu ere ez ditu egingo izan ere. EAJaren ordezkari jaunak dio, gastua 5 milioi gehiago eta diru-sarrerak ia 4 milioi gutxiago izango direla, ze gertatzen da? Gobernu taldeak begira aurrekontutik zenbat usten duen gastatu gabe, beraz behar bada horrekatuko dute urte betean. Eta 10 milioi euro gastatu gabe usten direnean, ez du erakusten eraginkortasuna dauela. Eraginkortasunik eza baizik. Proiektu batzuk aurrekontu pasatzen doazelako. La representante del Partido Socialista que me... Eta Alderdi Sozialistako kideak esan dit, zerbait esplikatuko dela, ez. Ni gura du jakin zer gertatu zaigun aurrekontuetan. Nola nahi ere, erraza da. 800.000 euro gehiago jartzen baditugu obretarako. Eta gero zuek, gizarte arloan, 600.000 aipatzen badituzue, non daude 200.000 oiek. Hau oinarrizkoa da. Eta amaitzeko musikebarri aipatuko du gutxitan aipatzen delako eta nik uste du jendeari esan behar zaiola gutxikebarri urtean zenbat kostatuko den, 2000 batean. 785.000 euro 2000 batean. 140.000 garbitzeko eta gainerakoa mantentzeko. Hori aurrekontu hauetan esaten da. Eta musikebarri horren garestea denez, berrentagarri egiteko, logikoena da gehiago inbertitzea ekoizpenean, programazioan, musikebarrin egingo den horretan. Baina, kulturetxean, 350.000 euroko murrizketa sartze horren ordainetan. Hauze dator aurrekontu hauetan. Beste aurrekontu batzu daudela hortik itzaletan, horrek ez ditugu ikusi, guk hauek baino ez ditugu. Eta ez dakit zer azaldu nahi didazun, Carmen, eta ez dakit ni neuk ere kategoria nahikori dudan zurekin hitz egiteko, izan ere antza nire kide batzuk ez dute kategoriarik, baina nahi duzunean, hitz egingo dugu. Honen inguruan eta esan gabe geratu den honen inguruan ere, bukatzeko. Guk ez dugu esan gauza positiborik ez duenik aurrekontu honek.
badiogu mugikortasun iraunkorra mantentzen dela, aipatzen dela gutxi aipatzen badare, eta 2018ko partida bat atzerapenarekin finantzatuko dela, baina hori da. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Bai, alkate, Andrea, eskerrik asko. Bueno, lo que EH Bildu... EH Bildu kulturarloko gastu gisa hartzen duena, behar bada beste izkera bat erabili behar da, gure ikuspegitik inbertitzea da, kulturan inbertitzea. Soberakinaren kasuan eta soberakinaren helburuen kasuan hemen hitz egiten da hori ere. Hemen proposatzen da zertarako erabiliko den soberakina. Eta urte honetan ere horrela izango da. Soberakinen edo aurrekontu aldaketen kudaketa? Normala eta logikoa da. Leku guztietan gertatzen da, etxedanetan. Aurreztu badugu diru bat, eta aurrek urtean likidatu ezin izan bada, eraginkortasun faltagatik edo gehiagizko eraginkortasuna izateagatik, batzutan igual ez gara gai izan, batzuk eta beste batzuk aurrera eramateko. Esfortzu egin dugulako errendimendu berdina lortzeko gastu gutxiagorekin. Eta 2008an hori egiten saiatu gara, eta gaina lortu dugu, ikusi dugu, ezta? Gai garela, aurrekontu hauek aurrera ataratzeko gai garela, behar izan dana kontuan hartu da 10 milioi euroko dekalaje hori kontuan hartu da. Eta oraindik ez dugu krediturik eskatu. Eta aurrekontu instrukzioan bertan esaten da, aurreikuspen hutsa dela. Beharrezkoa bada edo, beharrezkoa bada, bai, eskatuko dugu inbertitzeko. Inbertsioetan inbertitzeko, gastu arruntean. Behar bada krisi ekonomiko izango dugu datozen urteetan ere, baina gutxienez, oraindik ere gure zerbitzua ona izan dadin, eta eraginkortak izan gaitezen, gastu gutxiagorekin. Prozesuak hobetu ditugu, teknologikoki hobetu garelako, dantola eraldetik ere hobetu garelako. Gehiago be daitekela, bai, eta kudeatzen ari gara hobekuntza hori. Horri, murrizketa deitu nahi badiozue, aurrera, baina guk uste dugu, hobekuntza bat dela, eraginkortasuna hobetzea, eta apustu irmoa da, eta hobe daitekela argi dago. Administrazio guztietan gerta daiteke, eta hobe dezakegu guztiok, enpresa administrazio zein norbanako guztietan. Eta herritarrak ziurreni, gabezia batzuk hautemango ditu. Gure partetik ere hori egiten dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, bozketara pasatuko gara. Enmendakinaren aldeko bozkak, Partido Popularra, abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eta orain partzialetara pasatzen gara, ezta? Emendakinetara. Ez, bozketara ez, debatera. Bai. Gainera esan da ginen, akordatuta. Bai. Nila segidan egiten arintzan dena. 15 minutuko deskantzua egingo dugu. 11 eta 10 dira, eta 5 hemen mesedez.
Nos falta Alicia, a ver. Alicia falta zaigu. Carlos Sergio hor daude. Está Íñigo, Carolina, Yanire, Mikel, Ainhoa. Falta Arantxa, Alicia, Carlos Sergio. Ahí está. Natalia, Arantxa. Nos falta Alicia. No, Carolina está. Yo creo que falta Alicia, ¿no? Solo. Sí. Ahí está. Perfecto. Bueno, pues hasiko gara. Bigarren txandan. Gogoratu zazute, adostu genuen bezala, txanda honetan 12 minutu, gero 7 eta gero 3 izango dituzutela. Beraz, hasten gara. Ami Banderea. Zeure. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, como decía. Lehenengo txandan, esan bezala, Elkarrekin Podemosetik 74 emendakin partzial aurkeztu ditugu, zehatza zeharkakoak eta handinaiak. Urte ezaiari aurre egiteko, gure bizitzei eragingo baitie urte honek. Gure proposamen guztiak egun egoeran zentratzen dira, jentea eta kaltetutako sektore erdigunean jarriz eta irtenbide praktikoa bilatuz. Labur azaldu nahi dut, emendakin partzialen baitan, 4 emendakin tekniko egin dizkiogula aurrekontuaren arauari murrizteko eta hobeto esan da eskumenak alkatetzari eskuordetzeko almena murrizteko eta kentzeko kasu batzuetan. Uste dugu gainerakoi eskumenak kentzen ari direla alkatetzatik eta alkatetzare bere gain hartzen ari dela pilo bat gauza eta ez dituela osoko bilkurati pasatzen, hori ez da gardena. Gehiengo osoa dute da, eta ez dira azkarrak tramitazioekin beraz ez dugu behar izanik ikusten horren besteko almena alkatetzari emateko. Emendakin hori ez gain, lehentasun eta behar izan batzu, bildu ditugu beste 60 emendakinetan. 5.300.000 euro guztira. Eta horien bitartez honako blokea ditugu. COVID laguntzetan, 1.842.500 euroko laguntzak. Zeintzu dira, dekretu zitsi behar duten entzako zuzeneko diru laguntzak, autonomo eta eten alokairu gasto murrizteko laguntzak, merkataritzarakoak, ongizate pertsonala zaintzari bideratutakoak, taxi bideratukoak eta mikroetei dagokienak. Eta baita kreditu globala areagotzekoak ere, aurrekoak osatzeko zedez. Aurrekontuetan ez da agertzen guk eskatzen dugunaren antzeko ezer, eta gobernuak gehienez ere gure proposamenen 8% sartu nahi zuen, eta ez da nahikoa. Gizarte zerbitzuetan guztira esan ziguten, gure proposamenen 9% zenbateko onartuko zutela esan zikuten. Hezkuntzan aurreskola berriak, hezkuntza publikoa sustatzeko, eskolako etapa hasten denetik, zentro berri bat irekitzea, helduentzako hezkuntzarako, eskola jazarpenaren aurkako kanpainak eta eredu berri bat jantokietarako, Eusko Legebiltzarraren akordio hori men eginez, eta ez dute hau kontuan hartu. Familientzat, etxebizitzen egokitzapen digitalerako laguntzak, zenideako zaintzeko pertsona kontratatzekoak, eta suizidioaren aurkako kanpaina kontuan hartu behar da momentuagatik. Berdintasun arloan, orain bertan, emakumeen etxerako eraikin publiko bat gehitzean, 1.000.000 euro baino gehiago. Indarkeria matxistaren biktimak oroitzeko ekintzak egitea haientzako zuzeneko laguntza baita ere, autonomia bermatzeko, emakume elkartentzako diru laguntza, proiektu estrategikoak egitako berdintasun arloan, getxoko zaintzalanen inguruko diagnostiko egitea, eta baita ere, getxoko emakumeengan pobreziak duen eraginari buruzko azterlana ere.
ados daude hauetako askorekin, baina gobernu taldetik 7% inguru baino ez du onartu nahi. Guk estatutakoaren 7%, esate baterako emakumeen etxean, 10.000 euroko gastu minimora murrizten zen, gu proposatutako 1.000.000 hori guztia espazioa bilatzeko. 5 urte egon gara itxaroten, eta gazteria arlotik zer diogu ba? Aurren eta nerabeen tokiko kontseilua martxan jartzea, ados daude, baina guk eskatutakoaren laurdena baino ez dut onartzen. Sartze aktiboan, laguntzak adinekoen kolektiboentzat, proiektu estrategikoak egiteko, segurtasun arloan, herritarren segurtasunari buruzko azterlana egitea pandemiaren arira. EAJaren eta PSEren eskaintzak 9% baino ez du kontuan hartzen. Ingurumenaren, hondakinen eta mugikortasun iraunkorren arloan 13 proposamen, 760.000 euro baino gehiago. Tartean, edukiontzien pedala jartzea, retorna sistemaren bitartez ontziak kudeatzea, kontzientzazio kanpaina bat egitea, basura leza delakoari aurre egiteko, komun publikoa jartzea behin-behinean, aizkorri eta dilizen, instalazioak eta ibilbidea modernizatzea bolue inguruan, garrantzia emateko, elkartentzako diru laguntzak ingurumena babesteko proiektuetarako, solo tradizionalak eta hirikoak sustatzea, beste leku batzuetan egiten den bezala, txakurrentzako aisialdirako lekuak areagotzea, Campa del Loro eta La Bola Play, Hondartzan, katuen kolonia kontrolatzeko metodoa abian jartzea, eskola bideak martxan jartzea, aurrak eskolara oinez joateko segurtasunez, zaratan eurgailua bidegorrietan eta 30 joateko eremu berriak neurri hoie bermatzen direla ikusteko. Eta euskarria jartzea bizikletek aparketatzak, hori guztian metroan eta autobusen geldalekuetan. Gobernuaren proposamena 18% baino ez du kontuan hartzen, eta hori gehienez ere. Tartean, aitzakiak esaten dute hondakinen foroan landu behar dela hori, eta oraindik legegintzaldi honetan ez da bildu. Ez dago gogo handirik ingurumenaren alde egiteko eta hondakinen bilketari ere mesede egiteko. Tak eskatzen gaitu, hirigintzan eta etxebizitzan 4 neurri, 578.000 euro. Birgaitze plan bat, Santa Eugeniaren murako Romon, Getxonko jauzina sartzeko analizi bat, Europako ereduak oinarri hartuta, zuzeneko diru laguntzak etxebizitzen barnealdea bergaitzeko, eta etxebizitzaren udal bulegoan martxan jartzea, etxebizitzarloko laguntza mateko. Ez ditu horiek kontuan hartu. Bueno, bai, zerbait bai. Santa Eugenian bombilla hobea jartzea, eta hori omen zen ba auzo baten birgaitzea. Ondare historiko eta artistikoaren babesarloan 680.000 eurorekin 2 gauza eskatzen ditugu. Getxoko ondare historikoa eta bauzokoetakoa babestea eta belaunaldi arteko zentroaren proiektua berplanteatu eta nagusin etxea eta euskaltegi zaharra mantentzea. Auzoaren memoriaren parte direlako. Hoietatik ere, bakar bat ere ez da gobernu taldaren interesekoa. Gainera, oso garrantzitsua deritzogu kontuan hartzea nagusien etxea oraindik ere, hobeto esan da oraindik, barne hartzen duelako kolektiboen nahia. Getxoko ondare historikoarekiko konpromisoa eta adinekoa zaintzeko beharra. Baina ez dugu sorterik izan oraingoan ere, udalak uste duelako ez duela zeresanik honetan. Proiektuaren jarraipena egiteko batzordean erdia udalaren abada ere. Ez dugu hori sinetziko. Parte hartze eta gardentasun arloan 5 neurri, 225.000 euro. Herritai arreta emateko bulegoa berriro irekitzea udaletxean eta Bidezabalen. Herritarren kontsulta plan bat egitea, irizpide bateratuekin. Parte hartze prozesu bat martxan jartzea hondakinen kudeaketa ereduaren inguruan. Tokiko bizikidetza foroa martxan jartzea, Getxoko memoria historikoaren arloan. Inoz ez delako gai hori landu, eta ezaiolako ikusgaitasunik eman. Eta azkenik gobernuak kontuen berri gehiago ematea, alkate Andrearen agendaren bidez eta argitalpenen bidez. Bizikidetza foroa interesatzen zaie, baina ez dute uste ikusgarri egin behar denik edo partida ekonomikorik bideratu behar zaionik. Urte gehiagi daramatzate hori ekidin nahian. Gu badaukagu konfiantza, oraindik benetako konpromiso hartuko dutela forori martxan jartzeko.
gainerakoen kasuan, aurrekontuak ez dira gauza askorik aldatuko. Azkenik, erakunde autonomoentarako hobekuntzak proposatu ditugu. Kulturetxerako, lanerako mahai intersektorial bat nahi dugu kultura arloan, sektoreko aldarrikapena jasotzeko, arte erakusketarako gela bat martxan jartzea, torrenekoa berreskuratuta, eta auzoetan areto gehiago jartzea. Eta egoitzarako erizain gehiago kontratatzea. Hilabete asko daramatzate hori ere eskatzen eta. Bi gauza argi geratu zitzaizkigun ba. Ez zutela ikusten egoitzako langile gehiago kontratatzeko beharrik ikusten, eta torren ez dela berreskuratuko arte erakusketetarako. Momenturen batean hain zuzen ere erabaki dute eta destranjiz egin zuten aldaketa. Hori, udaletxetik herritarrei arreta eskaintzeko bulegoak kenduta inongo arrazoi bari, erabaki hau behin behitikoa izango da eta kultura sektorari eragingo dio, eta baita udaletxera datozenei ere, aurrez aurreko arreta jasotzeko. Ezin zuten okerrago jardun. Kopuru hau ezuek onartutakoak ez dira nahikoa jendeari laguntzeko, ez dute zer konpontzen, bestela begiratu. Ostalaritzarako laguntzak 50.000 euro. 300 ostalari eta ostalarirentzako 160 bakoitzarentzat. Ze uste duzu lortzen duzula zuen politika beldurtiekin, ez baduzu benetako apusturik egiten. Borondate egon daiteke, baina kontsiderazioa txarto pasatzen ari direnen alde hori ere izan behar da. Zuek ez daukazu horrelakorik eta agerian uzten zaituztete erabakiak hartzeko orduan. Zuek eroso zaudete gehiengo osoarekin da uste duzu ez duzuela beste inor behar, baina ez horrek ez dizue balio. Ideia behar dituzue zuenak ez daude guneratuta eta ez dituzue oposizioaren proposamenak baloratzen. Pena da, herritarrek akordio handia nahi dituztelako, bakarrik hartutako erabakia barik. Izan ere, hitz egiten saiatu arren borondate politikoa da garrantzitsua. Guri argi geratu zitzaizun onartzen zenutela, aurrekontuen zati txiki bat onartzea, baina ez da erabilgarria, ez da praktikoa, eta aurrekontu honek ez dute benetan behar denari erantzuten. Hemen jasotako ideien kasuan, berriro uste dugu inozentena direnak ordaindu beharko dutela. Gure partetik horregatik kontrako bozka baino ez du merezi, eskerrik asko. Eskerrik asko, Amiba Anderea. Rodríguez jauna. Bai, gure ustez arlo ekonomikoa garrantzia berezia izan behar du 2021 urtea, baina haratago begira jarri behar duelako getxo. Eta horretarako 2021 urtean lehenengo urratsak eman behar ditugu. Arlo ekonomikoan onartzen dugu, edo onartu dezakegu gobernu taldea proposatzen duen pandemiak eragindako kaltei kreditu gehigarriekin erantzutea. Onartzen dugu, beldur handiarekin, baina onartu dezakegu. Baina arlo ekonomikoa proposatzen dugu getxostarra txartela edo sistema, eta horretan insistitu nahi dugu hainbat urtetan proposatu dugulako, hau da, getxostarrentzat eta getxotarrek eginiko salerosketa zirkuito bat. Herrikoiaren filosofia, diru herrikoiaren filosofiarekin, eta horren gakoa, komunitatea sortzean datza. Herriko kaleek dendak behar dituzte, dendek gu behar gaituzte, eta guk dendariak eta kaletako alaitasuna behar dugu. Beraz, proposatzen duguna da saltzaile eta erosten dugunon artean, herri komunitatea sortu. Diru zirkulazioa komunitate horren barruan indartuz herriko azpiegitura ekonomikoa sendotuko dugu. Eta proposatzen duguna da, haratago begiratzeko baitare, ostalaritza eta salerosle edo merkataritzaren inguruko plan estrategiko bat egitea eta era parte hartzaile batean egitea. Azkena egintzana 2008 urtekoa da eta geroztik denbora asko pasada, gauzak asko gertatu dira eta realitateak aldatu da, merkatua aldatu da eta saltzeko moduak aldatu dira. Hausnartu eta planifikatu inbarrea. Decíamos que en el ámbito económico del socio... Gakoa izan beda eredu sozioekonomikoa eta getxostarra txartela erabil dezakegu esate baterako zirkuito moduko bat lortzeko. Horrela, onurak zirkuito horretan geratzen dira eta komunitate moduko bat sor daiteke udalerrian bertan, saltzaien eta erosleen artean.
eta guztiz beharrezkoa da plan estrategiko bat, azkenekoa daukaguna 2008koa delako, eta ordudanik denbora asko pasatu delako. Merkataritzak asko jasan izan du pandemiaren baino lehenago ere. Merkatuan azter egon diren aldaketak, errealitatearenak, eta gauza da guk ez dugu nahi hilik dagoen herri bat, bizirik dagoen bat baizik. Edo ilapandegiak edo manikura denda bakarri dituena. Eta hiriko autobusaren sistema nahi dugu. Auzoak hurbiltzeko ambulategitara esate baterako ere, ez da kontua Hondartzara joate bakarrik, behar bada hori ere bai. Baina Andramariti, Zubietatik edo Neguritik eta inguruetatik, jenteak autobus hartuta ambulategitara joan alizatea, adineko pertsonen kasuan esaterako. Edo Portuzarreko jendeak Getxokirolakera joan alizatea, aldapak igo eta jaitsi behar izan egabe. Hori da hiriko autobusaren sistema. Baina ez dute hau aipatzerik ere nahi gobernu taldetik. Sarriko bason bidegorri ere nahi dugu, uste dugulako bidegorriak behar izana baino gehiago, hezialdirako behar izana baino gehiago, mugikortasunerako behar izana direlako. Behar izan funtzionala. Bidegorria batzea ezinbesteko da horretarako. Eta uste dugu handiko etxe kalean zerbait egin behar dela, ez dutelako oinezkoentzako bat ere tarterik, ikusiko du zer egingo dugun udaletxeak, eta uste dugu trafikoa ordenatu beharra dagoela, Algortako etorbidean, gasolindegi zarraren eta udaletxearen artean. Trafiko azterlan bat egin beharko litzateke, ematen da egitengo dutela, baina ez dakit nik. Gauza da, etxeak erortzen direla, dori dirudi da, trafikoare landu behar dela, berse gertatzen dara amaieran. Eta zergaitik ez diogu presioa sartuko metroa lurperatzeko asmo hori? Gizarte larrialdirako laguntzak igo behar direla, benetako errealitatea isla dezaten, eta baita ere energia txirotasuna lagundu eta laguntzak begibistan jarri nahi ditugu. Eta horretarako, eta era excepzional batean, lehen esan dugun bezala, politikariok jasotzen dugun soldata dietak edo diru laguntzak murriztea proposatzen dugu. Eta nola ez, gizatasunez eta justiziak jokatu nahi du. Sakabanaketaren kontra ahots asko entzuten dira, orain, baina ekintze kontrako jarrera erakusten dituzte. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak ukatu egiten dizkiete Getxoko presoen familiei sakabanaketari aurre egiteko diru laguntzak. Sakabanaketa zigor bidegabea da, arbitrarioa, injusto eta kalte ekonomikoak eragiten duena. Hitzak ez dira nahikoak, eta hitzak ustelak dira, atzetik ekintzak ez baldituzte edukiaz betetzen. Eta ondariaz kezkatuta gaude, aldatu induzue Punta Begoñako eredua, eta horren ondorioz ez dakigu non geratuko den Galeako gotorlekuaren berreskuratze lanak. Aspaldin hor badagoela, omen dagoela proiektu bat, kajoi batean gordeta. Zer gertatuko da San Martin eraikinarekin, zer gertatuko da gasolindegi zaharrean, zergaitik ez gara azten pentsatzen nola erabil dezakegun espazio hori, naizta bidean gauzak egon, ze ikusten dugu zer nolako presa izaten du udalonek gauzak itxeko, gogoratu bestela bentako lanak 2016 hasi ziren, prozesu parte hartzailea 2020 urtean oraindik ez dira gauzak bukatu. Eta pentsatzen dugu baita ere Getxok behar duela emakumezkoen etxe bat, mugimendu feministak ala eskatzen duelako. Eta mugimendu feministak erabaki behar du nolakoa izan behar den emakumezkoen etxe hori, eta zertarako eta non. Segure ustez, etxe horrek toki fisiko bat behar du. Hala ere, nolakoa eta zertarako hori emakumeek erabaki beharko dute, beraz horregatik proposatzen dugun prozesu parte hartzailea. Handitu nahi ditugu emantzipazioako diru laguntzak, urtebetez ematen dira, guk uste dugu hori handitu inbardala, luzatu inbardala eta alokairurako diru laguntza batzu proposatzen ditugu hauen ostagarri bezala. Eta baita ere, eta Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, etxe bizitzaren institutua proposatu izan dugu. Zalantzari gabe, Romo Itzubaltzetako eskola zaharrak, euskaltegi zaharra eta betiko nagusien etzea zutik nahi ditugu, zutik eta bizitzaz betea, eta osoaren orainmenaren lekuko eta etorkizunuaren gidari nahi ditugu. Eta Teietxeko metroplazan eta Aretako Zake plazan, komun publikoak ezartzea legok ezarto, eta baita ere aurrentzako parkeak estali eta txikiguneak egin. Ez dugu ahaztu nahi izan,
Getxo kirolakeko kirol ikastaroak, gure ustez udala prest egon behar da, ahal den momentuan, harineketan, kirol ikastaroa horiek berreskuratzeko, eta udalak aurkeztu dituen aurrekontuen arabera, hori ez du egingo goizenez urrir arte. Hauek dira, batez be, proposatzen ditugun zuzenketak, eta zuzenketa horien inguruan, hitz egiteko prest gaude, eta prest egun gintezke, baina ez dugu horren prestutasuna topatu udal gobernu taldearen eskutik. Ez dugu uste zuzenketa arraroak direnik, baina gauzak direl moduan ez du inork ezer egin zentzu horretan. Eta aprobetxatu nahi dut ere, baita ere esateko pixkat nola landuko ditugu Elkarrekin Podemosek aurkeztutako zuzenketa batzuk, ontzat ematen ditugu gehienak, batzuekin ez gaude ados eta beste batzuekin zalantzak ditugu, baina batez be, gehienak babestuko ditugu. Alderdi popularrarekin zailagoa daukagu, zuzenketa batzuetan ikusten delako, beraien euskararekiko obsesioa, eta hori ezin dugu babestu, euskarari babes guztiak entzea proposatzen duenean ezin dugu babestu, eta beste kasu batzuetan proposatzen duelako beste gauza batzuk adibidez guretzako onartezina direlako, esate baterako amildegietatik planteatzen duen pasealekua, edo zalantzan handiak ere dauzkagu Gobela ibaiaren inguruko pasealekuaren inguruan. Azken finean, gure ustez inguru hori animali eta landarentzako izan barra nagusiki eta ez horren beste pertsonentzako. Baina horren aldean badaude beste proposamen batzuk babestuko ditugunak, eta izango dira batez ere badibidez neguriko geltokiari aipamen egiten diona, edota gasolindegi zarrari aipamen egiten diona, edo metro estaltzeari aipamen egiten diona. Beraz, hori dira baita ere guk proposatutakoak, guri ez digute inork ez digu eskaini inolako akordiorik, bai, iradoki ziguten ea zuzenketa batzuk erretiratuko genuke pleno honetan, ondonengo promesen batzuen truke, bai esaten dugu ez dugu zuzenketarik erretiratuko pleno honetan, gobernu taldea enkargatu da hainbat zuzenketa ez onartzen, ezan bezala inolako oinarririk gabe, ze ez da inondik inolare ulertzen, Bizkaiko Batzar Nagusitan posible dana, Getxoko udalean posible izatea, Bizkaiko Batzar Nagusitan legala dana, Getxon ilegala izatea, araua berdina denean eta legea berdina denean. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Rodríguez jauna eta Andrade jauna, zeure txanda. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon berriro ere, zoritxarrez ez dugu osoko zuzenketaren babesa lortu. Aurrekontua faltsua da eta ez dio erantzuten herriaren premiei. Hala, hori espero genuenez saiatuko gara aurrekontu apur bat aldatzen emendakin partzialekin. Horretarako 14 aurkeztu ditugu zehazki. Bat, aurrekontu egikaritzapeneko arauari dagokionez eta beste batzuk aldatzeko partida batzuk uste dugulako badaudela beste batzuk onuragarriagoak direnak. Eta 8 milioi euroko kopurua dute horiek. Esan bezala, lehenik eta behin, emendakin bat aurkeztu diogu aurrekontu egikaritzeko arauari. Horrela, ekidin nahi dugu alkate andereak eskumena izatea dirua aldatzeko. Izan ere, kreditu gehigarrien bidez, aukera dauka kredituak eta dirua aldatzeko kontu emate bakar batekin. Badauka eskumena horretarako, baina ez duten nahi hemen eztabaidatzea kontu horiek. Jarraian, beste emendakin batzuk aurkeztu ditugu arazo nagusiei aurre egiteko. Hala, gure herritarren egoera hobetu nahi dugu gizarte kohesioko arloa indartuz eta gainera saltzaileei eta enpresariei laguntza eman nahi diegu. Hala, nahi dugu gizarte kohesioko arloa 1 milioi euro baino gehiago areagotzea. Hala, baliabideak eta arreta hobetzeaz gain, guk nahi duguna da guztiek edukitzea laguntzak eta epe barruan jasotzea laguntzak eta zentroak existea. Guk uste dugu Getxok zerbitzuaren kalitatea hobetu behar duela etxez etxeko zerbitzuan. Hala,
Gure herritarren etxebizitzetara doazen pertsonek denbora nahikoa izan behar dute bere lana ondo egiteko eta plus hori gure udalak osatu behar du. Hala, zerbitzuak osatu behar ditugu etxez-etxeko elikadura zerbitzuak hobetu behar ditugu. Elikadura maila txarra dutelako adineko asko ez dutelako sukaldatzeko gogorik. Gainera, respiro edo arnasa hartzeko programak indartu behar ditugu, zaintzaile asko direlako senideak eta asko daudelako herrian. Hala, gizarte eremuko elkarte guztiei eman behar diegu laguntza. Hala, Banco de Alimentos elkarteari 5.000 euroko laguntza ematea edo Karitasi 15.000 euroko laguntza ematea, benetan txantxa ematen du. Lehen esan den bezala, gure herritarrek gazteria handia daukate pilatuta eta partidak indartu behar ditugu zahartze aktiboa indartzeko. Hala, 127 murriztu da gutxi gora behera gobernu taldearen aurrekontuan, eta guk uste dugu guztiz aurkakoa egin behar dela. Horrez gain uste dugu beharrezkoa dela familia topagune bat sortzea, adingabeak partekatzeko eta trukatzeko gatazka egoeretan. Horretarako guk San Martin eraikina erabili nahi dugu. Eta hori proposatu dugu Batzar Nagusietan eta Eusko Jaurlaritzan ere bai, hau da Eusko Legebiltzarrean. Poligono gorria ere aldatu nahi dugu, hala? Zentro zifiko bat egon behar da auzo guztietan, gazteentzat, adinekoentzat edo besterik gabe auzo lagunekin egoteko. Hala, esaten den bezala, herritarrei arrainak eman behar dizkiegu jateko, baina gainera arrantzan irakatsi behar diegu. Horretarako prestakuntza eman behar diegu, ahaldundu behar ditugu eta tresna beharrezkoak eman behar dizkiegu lana bilatzeko edo bestela autoenplegua sustatzeko. Horretarako emendakin bat aurkeztu dugu. 1.000.000 euro baino gehiagokoa promozio ekonomikoko arloa indartzeko. Hala, langabezia handia da Getxon eta gainera aurrekontuan promozio turistikoko eta ekonomikoko arloak murriztu dira. Gainera, zerga politika bereziak daude Getxon eta udal honetatik ez dugu etzi nahi eta ikastaroak eta prestakuntza kendu beharrean bikoiztu edo hirukoiztu beharko genituzke eta ez badugu jakin nola egin, laguntza eska dezakegu, berrasmatu behar gara, berritzaileak izan behar gara gure pentsamoldeetan eta gure egiteko moduetan, eta laguntza eman behar diegu Getxostar guztiei bere etorkizuna eraikitzeko. Eta saltzaileen, merkatarien, elkartei laguntza eman behar diegu, premiak ezagutzen dituztelako, ez du ezertarako balio kontseiluak sortzeak, gero kontuan hartzen ez baditu, horretarako emendakinak aurkezten ditugu. Adibidez, kontseilu horietako batetik sortu da premia bat. Hau da, udal honek abalak emango ditu negozioak sortzeko eta guk pilotu froga bat egin nahi dugu. Astegi batekin, horrela, udalak alokatu egingo ditu lokal batzuk, adibidez Amesti kalean, eta alokatuko ditu presio publikoetan baldin eta enpresa buruek edo ekintzaileek negozio batekin nahi badute. Denok batera, hori da merkataritza sustatzeko modurik onena. Eta hortik aurrera, buelta eman nahi izan diogu aurrekontu honi, grisa delako, ilusiorik ematen ez duelako. Auditeriak eta espaloiak besterik ez dira aipatzen, lan egin dugu, esateko ideiak ditugula eta ilusioa dugula Getxo betzeko. Ziur gaude, krisi garai hauetan, eta gainbera une hauetan jenteak begiratzen gaituela eta ilusioa behar duela. Hala, momentu hauetan, eskutatu beharrean gobernu taldeak egiten duen bezala, altzatu behar gara eta erein behar dugu. Gero, usta hartzeko epe laburrean, inbertsioak egin behar ditugu ilusioa sorrarazteko eta etorkizuna eraikitzeko. Horrela, uste dugu beharrezkoa dela metroa lurpetzen hastea Getxon, aretatik Bidezabaleraino, ez bakarrik Algortatik EH Bilduk proposatzen duen bezala. Zuek begiak barkatu itxi beharko zenituzke, eta imagina ezazue zaratarik gabeko Getxo. Hala, berdegune gehiago edukiko genituzke lurperatzen badugu, lurperatuko bagenu. Eta amaigabeak izango lirateke aukerak. Hala, momentua da presioa egiteko hori lortzeko. Hala, gure herriko mugikortasuna hobetu behar dugu. Aurreko legegintzaldian gure taldearen eta gobernu taldearen arteko akordioa benetan historikoa izan zen. Hala, Algortan Manuel Gaintza parkina eraiki da eta beste gauza batzuk egin dira. Algorta asko hobeto dago gaur egun, akordioak lortu nahi ditugu tao erreformatzeko, baina horrez gain akordioak behar ditugu aparkaleku premia asetzeko. Aparkalekuak gure herritarren eskari nagusia dira eta batez ere merkataritza salbatzeko. Behin aparkalekua eraikita, oinezko kaleak edo bidegorriak egin ditzakegu, baina ezin ditugu aparkalekuak kendu horiek behar dituztelako. Hala, Manuel Gainzaren arrakastak bermatzen du esaten duguna eta horregatik azaleko aparkalekoa proposatzen dugu Sarajebon. 240
plazarekin. Funtsezkoa da hiri mugikortasuna hobetzea eta horregatik proposatzen dugu hiri mikrobusen ildo bat sortzea. Hori dute beste udalerri batzuek, gure inguruko udalerri batzuek eta horrela mugikortasunaren arazoa arinduko dugu eta metrotik urrun dauden auzoak konektatuko ditugu gune desberdinekin adibidez, Hondartzarekin eta proposamen bera dauka EH Bilduk. Hala, arrapala mekaniko berriak behar ditugu eta sare berria behar dugu. Arrigunagakoak egiteko 500.000 euro proposatzen ditugu, baina ubetik areneraino ere behar dira algortara igotzeko eta igogailuen funtzioa egiteko. Gainera partida bat jasotzen dugu, arrapala mekaniko guztiak estaltzeko, 400.000 euro inguruko kopuruarekin, erosotasuna handitzeko, eta batez ere matxurak saiesteko, egunero gertatzen direnak, hain zuzen ere. Gure emendakinetan ez dugu ingurumena hasten eta hala, ibai pasealekoa egiten hastea proposatzen dugu. Bai, pentsa ezazue aukera bagenu aretatik paseatzeko Gobela ibaiaren bidea badago eginda, besterik gabe zaindu behar da, badago eginda bai, zaindu behar da, hori da ekologikoena, zaintzea, lore zaintza besterik ez dago obra zibilik. Eta hurrengo urterako, ibai parkea az genezake, berdeguneak, egin genitzake ibaiaren ondoan. Eta momentu honetan eskonbrera bat dela esan dezakegu. Hala, gure udalerriaz gozatzeko aukerari jarraipena emanez, uste dugu aukera desberdinak daudela Arrigunaga Hondartzaren ondoan. Hala, pasealeku bat hasten da Bizkaia zubian eta horrela aukera genuke ibaiaren ertzetik sopelaraino heltzeko kostaldetik. Itxi begiak eta imagina ezazue paseatzea, aukera edukitzea paseatzeko Gobela ibaitik gure kostaldetik. Oso unkigarria da benetan Alderdi Popularrak proposatzen duena, ezta? Gainera, Galeako fortea lehengoratuko da. Hala, gobernu taldeak bertan bera utzi zuen itsasargia proposatzen zen eta erakarpen puntua izango zen. Hala, gehitu beharko litzateke arrantzalearen museoa guk Portu Zaharrean proposatzen duguna. Hala, horrela, bizitariek aukera izango dute kostaldearekin lotutako gaiak ezagutzeko Portu Zaharrean, arrantzalen bizitza ezagutuz. Horrez gain, aurrekontu honetan, ekimena daukagu, Alderdi Popularrak ekimena dauka eraikin historiko zaharrak lehengoratzeko. Hala, neguriko geltokia berreskuratu behar dugu eta horretarako 1.000.000 euro baino gehiago inbertitu beharko da. Hala, aurrietan dago neguri geltokia eta guk uste dugu kultur ekipamendurako erabili behar dela, oso beharrezkoa delako bertan. Hau da, guretzat oso garrantzitsua da, auzo guztiek ekipamenduak edukitzea. Ezin dira eraikin berriak hasi, orain ditugunak erortzen badira. Hala, abandonuaren aurka egin behar dugu, emblemak suntsitu dituzue, adibidez San Nikolas Plaza eta Eskaiera kendu dituzue, Mataderoa kendu duzue, Romoko kulturetxea, abandonatu duzue Usategi eta Aizerrotako errotarekin egingo duzuek gauza behera. Hala, oso garrantzitsuak dira referente horiek guretzat eta konpondu dituzuenak ez dira oberako. Hala, gure udal emblemak erabili dira eta zentzu horretan erreformatu eta birgaitu behar dugu gasolindegia. Hala, inbertsioa ez da handia, baina instalazioak erabili beharko dira bus geltoki bat egiteko eta hor gure seme-alaba jasoko ditugu. Gaur egun, autoilara itzelak edo autobusilara itzelak sortzen dira, hobeto esan da. Liburutegi bat, itxarongela bat, seme-alabak itxaroteko, busti gabe eta komun publiko batzuk oso beharrezkoak direlako. Hala, bai negurin bai gasolindegian proposatzen dugu faktura organismoak jabeak ordaintzea. Egikaritzapen subsidiarioaren bidez kasu honetan. Gero jarraituko dut, ez dudalako denbora nahikorik izango jarraitzeko, mi esker, gero jarraituko dut. Gero jarraituko dut nire emendakinekin. Queda tiempo, si quieres. Denbora daukazu, nahi baduzu jarrai dezakezu. 12 minutos dan para mucho. 12 minutu asko dira, hitz egiteko, bai. Díaz Anderea. Mila esker. Analizar Emendakinak aurkeztu aurretik, gustatuko litzaidake zerbait esatea entzundako hitzaldien arabera. Elkarrekin Podemoseko ordezkariaren eufemismoek harritzen naute. Hala, prozesu parte hartzaile bat egin da emakumeen elkarteekin eta oposizio taldearekin berdintasun foroan
emakumeen etxearen kokapen bat bilatzeko eta abian jarri ahal izateko. Esaten duzue, leku bat bilatu dugula, baina ez duzue esaten emendakin bat proposatzen duzuela 100.000 euro baino gehiagorekin 2021 urtean egiteko, ematen du badakizuela non egin behar den, eredua oso argi duzuela, ematen du oso argi duzuela zer nolako ekipamenduak behar diren, eta berehala egin nahi duzuela adostasunik gabe. Hala, EH Bilduk esan dizue beste prozesu parte hartzaile bat behar dugula horretarako. Hala, argiztapen guztia berritzea eraginkortasuna hobetzeko romon, ideia horri dagokionez, argiztapena hobetzeaz gain, eta hori oso garrantzitsua da, indarkeria matxista prebenitzeko, esaten da, bonbilak hobetuko direla besterik gabe. Hala, Alderdi Popularrari gustatuko litzaidake hauxe erantzutea. Ez kezkatu, inor ez da geratuko udalerri honetan laguntzarik gabe, baldin eta betekizunak betetzen baditu noski. Gizarte laguntza guztiak emango dira, gustatuko litzaiguke hori egitea udal guztietan, udalerri guztietan, diputazio guztietan, eta Alderdi Popularrak gobernatzen duen leku guztietan askoz herrialde hobea izango genukeelako. Egon lasai, arnaz sistema eta etxeko laguntza zerbitzuan ordu gehiago ditugu, eskatutakoa baino askoz gehiago daukagu eta Elkarrekin Podemosen eta Alderdi Popularraren emendakinekin jarraituko dut. Hala, ikusten dugu, zentzu antzekoa dutela naiz eta aldeak dauden. Bi taldeek uste dute, kendu behar dela alkatetzaren eskuordetzea, kreditu aldaketak onartzeko, kreditu gehigarriak onartzeko, eta beste gauza batzuk onartzeko. Elkarrekin Podemosen kasuan hori eta Alderdi Popularraren ustez, prestamoak, maileguak berriz finantzatzeko eskumen hori kendu behar zaiola alkate andereari. Elkarrekin Podemosi dagokionez, esaten du ez liratekela luzatu beharko, baldin eta aurrekontua onartzen bada. Horri dagokionez, figura asko aipatu ditugu oraintxe bertan eta tresna zilegiak dira. Tresna erabat zilegiak eta ez bakarrik udal honetan baizik eta administrazio publiko gehienetan hori egiten da. Hala, bere helburua hauxe da, besterik gabe, kudeaketa eraginkorragoa izatea nahi da. Hala, batzuetan, administrazio batean aurrekontu orokorra esartzen denean, egoera desberdina da. Hau da, hilabete batzuk pasatzen dira gobernu taldeak aurrekontua egiten duenetik eta askotan ez dator bat etorkizuneko egoerarekin. Hau da, aurrekontua egikarituko da 2021ko abenduaren 31 arte eta horrela bien bitartean egoera aldatzen da. Adibiderik onena ez dago getzen baizik eta administrazio guztietan. Eta 2020ko ekitaldiak hori erakutsi du egoera oso aldakorra izaten dela eta tresna horiei esker hobeto kudeatu ahal izan dugu ziurgabetasuna pandemiaren ondoriozkoa alegia. Hala, aurrekontu arauak besterik gabe aukera jarraitzen ditu. Eraginkortasuna bermatu nahi da kudeaketan eta hori bermatzen du aginduak, hau da, foru agindua, Bizkaiko foru aginduak horretarako aukera ematen du. Zentzu horretan esan dezakegu, anulazio bidezko baja, kreditu gehigarriak eta transferentzia kredituak, baimenduta daudela, baldin eta 105 gainditzen ez badute. Hori egunero egiten da, eta beti egiten da oso operatiboak direlako. Eta nola ez naiz eta zalantzan jartzen den, legezkoak direlako. Besterik gabe, zentzu horretan, zioen azalpenak hauz esaten du, eta hitzez hitz, irakurriko duenez, ez dugu itzuliko, barakamen askatzen dugu. Requisitos de información pública que siempre habían constituido un motivo de lentitud y trabajo adicional poco justificado para los casos económicamente relevantes. No existe en ello una pérdida de calidad de control, ya que la cuenta general supone la rendición pública de todos los datos económicos anuales y es el documento sobre el que debe hacerse la valoración final en la actividad realizada, tanto por la propia corporación como por la ciudadanía. Y digo esto porque el principio... Eta hau esaten dut arrazoi honengatik. Hala, Elkarrekin Podemosen emendakinetan arrazoi hori ematen da. Hau da, alkate andereak eskumena duela gastua berbideratzeko aurrekontuan onartutakoaren aurka eta askotan taldeek esandakoaren aurka. Ez gaude bat ere ados. Izan ere, urteko aurrekontua aztertzen badugu, hori da momentu egokia kontuak emateko, gobernu taldeak kontuak emateko eta datu ekonomiko egikarituak
emateko beti alderatuta onartutako aurrekontuarekin. Eta hori da momentua ere bai oposizioak egindako jarduera ekonomikoa aztertzeko. Ikusten dugu hori onartu egin zela gehiengo osoarekin. Eta ezela aurkako boskarik egon hori ikusten dugu eta besterik gabe oposizioko talde bakar batek hitz egin zuen momentu horretan. Beraz, ez zaigu koherentea iruditzen hori kritikatzea. Hala, delegazio horiek eskuordetze horiek kritikatzen dira arrazoi horiekin, baina gero izitzen zarete eta abstentzioa botatzen da momentu egokian. Eta orduan ikus daiteke benetan osoko bilkuraren aurka egiten den. Perdón, porque me falta el aire. Barkatu? Ezin dut arnasa hartu, barkatu, momentu bat. Además de esto, cuando se... Horrez gain, kreditu aldaketaren bat dagoenean kontu ematea egiten da osoko bilkuran eta eskoa delako eta horrela fiskaliza daiteke gobernuaren jarduera. Continuando con... Emendakinei jarraituz. En lo que concierne a la delegación de la refinanciación... Maileguak berriz finantzatzeko eskumena aipatu da eta kentzeko eskatzen du Alderdi Popularrak. Hala, ez dugu ulertzen zein den zuen emendakinaren zentzua. Hala, delegazio hori soilik aplikatzen da eta Alderdi Popularrari esaten diot. Bakarrik operatzen da mailegua baldintza hobeagoetan berriz finantzatzen denean eta hori zuek badakizue. Eta zentzu honetan bukatzeko aurka bozkatuko dugu. Udal aurrekontu egikaritzapeneko arauaren aurka edo inguruan aurkeztutako emendakinen aurka bozkatuko dugu. Fiskalizaziorako gaitasuna ez delako murrizten eta baldintza berberetan mantentzen delako, baina batez ere, oso argi utzi nahi dugu delegazio horiek, eskuordetxe horiek, tresna erabilgarriak direla kudeaketarako. Batez ere, momentu hain zail honetan. Pandemiak eragindako krisi momentu honetan batez ere oso erabilgarriak dira. Eta hori, begibistakoa izan da 2020an. Besteak beste, finantzatu behar izan ditugu esoiko gizarte laguntzak, behartzuen entzat. Beharrezkoa zelako haientzat, hau da, aurrekontu zuzkidura behar zuterako eta ezin zuterako itxaron. Eta horrek bermatzen du tresna horrek. Eta hori bermatzen du tresna horrek. Por otro lado, pasamos a... Bestalde, aztertu behar ditugu alderdien emendakinak oso desberdin landu dituzte. Negoziazio prozesuan ikusi den bezala, batzuk prest egon dira akordiotara heltzeko eta beste batzuk ezain beste. Talde batzuekin apur bat urrunago heldu gara, baina azkenean ez dugu akordioa lortu. Hala eta guztiz ere positiboa da guretzat topaguneak egin izan Alderdi Popularrarekin, EH Bildurekin eta Elkarrekin Podemosekin bilerak egin izana positiboa da. Beti delako ona hitz egitea, elkarrizketak edukitzea, eztabaidatzea. Beti da ona jakitea zeintzuk diren bestearen lehentasunak. Ona da patxadas azaldu ahal izatea beste testuinguru batean, beste testuinguru atseginago batean, zergatik hartzen diren erabakiak eta zergatik hartu ditugun erabaki batzuk. Bideak bilatzea topagunerako, guztioi interesatzen zaizkigun proiektuekin, aldeak ikustea ere interesgarria da. Beraz, Alderdi Sozialistari dagokionez, atea irekita daukagu beti da gaude prest hitz egiteko, naiz eta beti ez garen ados egongo noski. Esan beharra dago emendakin partzial asko aurkeztu direla eta asko guretzat proiektu interesgarriak direla eta partekatzen ditugula, noski proiektu horiek. Hala, gobernu taldearen ordezkari gisa, nire iritzi pertsonala hori da. EAJ eta Alderdi Sozialista gehiengo osoa duten alderdiak dira eta zilegitasuna daukagu onartzeko, baina nik uste dut esfortzua egin dugula negoziatzeko. Hain zuzen ere, horretarako kolore gehiago gehitzeko eta anistasun gehiago gehitzeko aurrekontu honetan. Hala, barkatu, ez nengoen bilera berean. Baina emendakin asko daude eta ezin ditugu guztiak aztertu itzaldi honetan. Batzuk ezin izan dira eztabaidatu ere egin, ez dutelako gutxieneko betekizuna bete kontu hartzailetzaren txostenean arrazoi desberdingatik, zorpetzea eta zorra aipatu delako, konprometitutako kredituak erabili direlako, beste proiektu batzuk finantzatzeko, baita PMS-erekin lotutako finantzazioa erabiltzagatik ere, eta bar luze bat. Horregatik guztiagatik ezin izan ditugu eztabaidatu, baina ezin genituzke horiek onartu proposatu ziren bezala. Badaude beste emendakin batzuk gobernu taldearen konpromisoak direnak, adibidez, zuzeneko laguntzekin lotutakoak. Eta horiek badaude aurrekontuan jasota, adibidez, emakumeen etxearen prozesu parte hartzailea, edo laguntza zuzenak energia txirotasuna pairatzeko, arintzeko, eta beste ekimen batzuk.
batzuek ez dute kontuan hartzen beste administrazio baten eskumena dela. Ez da bikoiztu behar. Baina gainera, momentu honetan, are garrantzitsuagoa da hori kontuan hartzea. Hala, Elkarrekin Podemosek proposatzen du beste hildo bat sortzea, lan arrazoiengatik beste zaintzaile batzuk kontratatzeko, eta hori badago jasota laguntzetan. Hala, menpekotasun egoeretan hori dagoeneko aurre ikusten da. Hala, indarkeriaren biktima diren emakumeentzako laguntzak proposatzen dira, eta horiek Eusko Jaurlaritzaren zuzeneko eskumena dira, eta berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailaren bidez kudeatzen dira, eta urtero daude irekita urte osoan. Hala, oso garrantzitsua da guretzat ondarean inbertitzea, eta atxoko osoko bilkuran luz hitz egin genuen horren inguruan, eta saldu eginda gobernu talde honek begirada hori izan nahi duela ondarea erabat, eta oroar aztertu nahi duela premia ekonomikoa kontuan hartuz. Hala, horrela aukera izango dugu kuantifikatzeko, planifikatzeko erabilerak eta lehentasunak esartzeko eta kronograma zehazteko. Horrek ez du esan nahi, ondarearen gainean jardungo ez dugunik lehen esan zen bezala. Besteak beste, EH Bilduk hori esan zuen. Proposatzen digu mozio batean galeako fortea birgaitzea, eta bai, ados gaude proiektu horrekin, baina ez dugu hori egingo 2021 urtean, zergatik? Erabaki dugulako beste inbertsio batzuk lehenestea, oso interesgarriak direna, konpostaje planta barkatu bioegonkortze planta, eta beste gauza batzuk inbertsioak instalazio desberdinetan, mantentzen lanak eskola zentroetan, eta ez dakit zertaz ari den mantentzea etengabe egiten da, mantentzen lana etengabekoa da, Zaratzagan, Larraina Zubin, eta beste leku batzuetan jolastokiak egokituko dira, eta proiektu horiek 300.000 euroak gainditzen dituzte, talde guztiek aurkezten dituzte emendakinak gizarte prestazioak handitzeko, eta nik pentsatzen nuen benetan, askotan errepikatu genuela osoko bilkura honetan gizarte larrialdietarako laguntzak eta aldizkakoak ez diren laguntzak gobernu taldeak kudeatzen dituela. Hala, guretzat eskubide subjektibo bat dira, baina ematen du berriz ere errepikatu beharko dugula. Ezartzen direlako, erabat ematen direlako. Eta gero jarraituko du, mila esker. Eskerrik asko, Diaz Anderea, eta Uriarte jauna. Eskerrik asko. EAJ, PNVk eta PS Euskadiko Eskerrak osatutako udal gobernuak proposatutako aurrekontu proiektuari oposizioko 3 talde politikoek 104 zuzenketa aurkeztu dizkiote. 104 horietatik 22 udaleko kontu hartzailetza nagusiaren desadostasunaren berri eman zaie, arauak ez betetzeagatik. Beste bat, PPek aurkeztutako osoko zuzenketarik dagokio, dagoeneko eztabaidatu duguna eta udalbatzak atzera bota berri duena. Azkenik, beste 5 aurrekontuak egikarik txapeneko udal arauari aurkeztutako zuzenketak dira. Horrela bada, gastuen aurrekontua osatzeari eragiten dioten 76 zuzenketa geratzen dira. Hala ere, EAJ-PNVen izenean, emendakin guztiei buruz hitz egingo dut eztabaidaren bloke honetan. Hasteko ordea, AEUaren aldaketari buruzko zuzenketei uko egiten diogu. Horiek guztiak alkatetzari autonomia eta kudeaketa gaitasunak kentzera bideratuta daude. Udalbatzak alkateari egiten dizkion ordezkaritzak inoiz baino egokiagoak eta erabiligarriagoak dira herritarrentzat. Indarrean dagoen aurrekontuaren zati bat aldatu ahal izateko udal gobernuaren kudeaketa gaitasuna arintzeko eta malgutzeko helburu bakarrarekin. Horren adibide gisa aipatu behar da alkateak Getxoko ostaliratzaren sektoriari laguntzeko ezoiko laguntzetara bideratu zituen azken 500.000 euroak iazko urtearen amaieran. Finantzaketa hori ezinezkoa izango zen osoko bilkurak alkateari ordezkaritza horiek eman ezean. Denbora faltagatik, urteak bukatzen zuelako. Gainerako zuzenketei dagokionez, esan behar dut udal gobernuak aurrekontu hauetarako duen negoziazio taldeak hainbat bilera egin dituela oposizioko 3 taldeekin. Eztabaidaren lehen blokean aipatu danez, joan den urriaren 27tik udal talde guztiek ezagutzen dituzte alkateak 2021 urteko udal aurrekontu orokorra osatzeko ezarritako lehentasun politikorako irizpideak. Gainera, ezarri ziren kudeaketa irizpideak eta eraginkortasuna hobetzeko irizpideak ezagutzen dituzte, bai eta jarraibide hori osatzen duten irizpide teknikoek ere. Pozgarria da ikustea oposizioko 3 alderdiak
Beren zuzenketatik ondoriozta daitekenez, udal gobernuak bere aurrekontu proiektuan lehen esten dituen gai berberarengatik eskatzen direla oroar. Hala ere, beren zuzenketekin abeardurak eman eta ekintza zehatz batzuk lehenetzi nahi dituzte. Hasiera batean proposatutako ez, bestelakoak diren beste batzuen gainetik. Horrela bada, taldeek osoko bilkuran ordezkaritza txikiretik handienera aurkeztutako zuzenketekin hasiko naiz. Elkarrekin Podemosek 74 zuzenketa aurkeztu ditu. Lehenik eta behin osoko zuzenketarik ez aurkezteko erabakia eskertu eta aintzat hartuko dut, eta horrela, a priori, konfiantzazko lehen boto bat emanez aurkeztutako aurrekontu proiektuari. Egia esan, oposizioko 3 taldeen artean akordioa lortzeko prestasun handiena erakutsi duena da Elkarrekin Podemos. 74 zuzenketa horietatik, 4 aioari eginak ziren, aipatu dut zergatik ez ditugun onartuko. Eta tamalez, beste 9 ez dira bozkatuko, udalaren kontu hartzaile orokorraren desadostasunarekin informatuak izan direlako. Horrela bada, 51 dira EAJ, PNV, PSE eta Elkarrekin Podemos alderdien arteko benetako negoziazioaren sede izan direnak. 51 horietatik, negoziazioa aurrera tuxeagoa izanik, 22 gure behin bateko baietza eskaini diogu udal gobernutik, eta agian beste emendakin batzuetan antzeko gauzatze konpromisoa hartu ahal izango genuke. Egia da, 22 horietako batzuetan proposatuko zenbatekoa gauzatzeari eta murrizteari buruzko nabardurak proposatzen genituela. Baina uste genuen, oroar, eskaintza ona zela, eta Elkarrekin Podemosek etaren hautesle kontzat har zezaketela. Aurrekontu horik babestuz, Elkarrekin Podemosek proposamen batzuk aldatzea, birbideratzea edo zehaztatzea lortuko zuen, hauteskunde programaren zati bat betetxera biratuta. Baina azkenik ezin izan zen. Hala ere, negoziazioaren alderdi posituarekin geratzen gara, eta etorkizunean gaikako sektoreko edo aurrekontuko negoziazioetarako positiboak izan daitezken urratsak eman direla pentsatzen dugu. Beraz, planteatu genuen akordiorako tartea zegoela gutxienez honako zuzenketa hauetan edo honako gai hauetan. Ez dut esan nahi akordioa zegoela, baizik eta gai horietaz bidea zegoela akorde batera heltzeko. Un área para autocaravanas, sobre la elección de un lugar para situar la Casa de las Mujeres en Getxo y terminar su modelo, aumentar el crédito global para hacer frente a imprevistos, autokarabanentzako gune bat, berdintasunaren aldeko ekintzak, aurreen parte hartzea esartzea aurrekontu parte hartzaileetan, tokiko kontseiluaren barruan, informazioaren hobekuntza eta seinale turistikoen hobekuntza, gasolinoaren kasuan zehazki, alkate anderearen erakunde agendaren gardentasuna, alkate anderearen konpromisoa, lantalde politiko bat sortzeko memoriaren eta bizikidetzaren alde, erakusketa areto berria, txakurrentzako aisialdi-guneak, laguntza handiagoak digitalizaziorako, dieta osasungarriko kanpaina, aurrekontu handiagoa udal-egoitzarentzat, hortu tradizionalen kanpaina, azterlan diagnostikoa, emakumeen txirotasunari buruz, eta beste gauza batzuk. Lortu Elkarrekin Podemoseko azken eseskoaren ondoren, baina behintzat bidea zegoela, eta hori ontzat hartzen dugu, eta uste dugu etorkizunean, kapazak izango garela hori lantzeko. EH Bildurekin negoziazioa ezberdina izan zen. 25 dira zuen zuzenketak. Halaber, aldez aurretik eskartzen dugu osoko zuzenketarik ez aurkesteagatik. Agertu duzuenen begirunea. Eskertzen dugu baitare zure plantamendua, izan ere pandemia garaian udalbatzak alkatetzan egiten dituen ordezkaritzak, aioa jasota daudenak, egokiak izan daitezkela nolabait bizi dugun ziurgabetasun bereziari eta premia larriei aurre egiteko. Ez duzu emendakinak arlo horretan aurkeztu eta horrela hartzen dugu zuen baldintza eta zuen, baina hori eskertzen dugu. Hala ere, aurkeztu zituzten 25 zuzenketatik 8 ez konformeak bezala informatu ditu udaleko kontu hartzaile nagusiak. Esan behar dut horrek ez dituela ezustean harrapatu EH Bildu taldeko zinegotziak. Ondo ezagutzen dute jatorri batzuen eta helmugen artean dagoen arau harremana. Eta 2020ko ekitaldia hasi aurretik benetan konpromitetuko gastuari buruzko beharrezko informazioa ere bazuten. Baina, egoera horretatik harago, egia esan EH Bildu aurrekontu akordiorako prest egotea eskasa eta
markostua dela esatezakegu gure ustez, bere alderdiak Euskadin EAJ-PNV-ren gobernukoko duen hildoaren barruan. Oro har, ez dago prest akordioetarikeko eta lankidetzarekiko kontrakoa adierazten badut ere. Horregatik ez naiz asko luzatuko izan ditugun topaketen deskribapenean. Nabarmendu nahi dut, hala ere, izandako elkarrizketan ondoren EH Bilduk uste duela proiektua ez dela berea, hori argi dago. Baina sektoreko akordio puntualetan erabiltzean nahiago duela interpretatzen dugu. Hala ere, gogoratu behar dugu, hondakinen kudeaketan, hiri mugikortasun iraunkorrean edo getxoko gaztentzako etxe bizitzak alokatzeko laguntza lerroan, kointzidentzia horiek garatu ahal izateko ere, oso garrantzitsua dela aurrekontu tresna izatea eta horretarako aurrekontua onartu behar dela gaur egiten ari garen osoko bilkuran. Azkenik, PPk 15 zuzenketa aurkeztu ditu, horietako bat osoarena dela, beste bat AEOarena eta beste 13 zuzenketa partziala dira gastu partidetan. Horietako 5 kontu hartzaile nagusiak desadostasuneraren berri eman die. Egia esan, osoko zuzenketa aurkezteak argi uzten du PPk aurrekontu akordiorako zuen jarrera ia hutsa zela. Eta horrela izan da azkenean. Alderdi Popularrak Euskadin duen politika orokorrean barruan kokatzen dugu. Hala ere, hori gure estea da behintzat. Hala ere, gure aldetik negoziazioan aurrera egiten saiatu ginen, proposameni alternatibak aurkeztuk. Akordio batzuk zehaztu ahal izateko. Horrela eta eredu moduan, gizarte zerbitzuen arloan, pandemiaren ondorio sozioekonomikoen aurkako borroka laguntza handiena baten ari diren erakundei zuzeneko diru laguntza batzuk indartzea eta arloko zerbitzu batzuen indartze ekonomikoa eskaini genizkien. Baina, gaur egun, ezer ezen nahikoa izango peperentzat. Aurreko guztia esan da, negoziazio prozesuari dagokionez, aurkeztutako zuzenketaren bat onartzea planteatzen genuen. 2021 baterako gure aurrekontu proiektua Getxoko Udal Gobernua eta haren legegintzaldi plana eratzeko akordioaren barruan dago. Hori kontutan eduki behar dugu. Gainera, eztabaidaren lehen blokean azaldudan bezala, Getxoko herritarren beharrei erabateko erabakitasunez eta irmotasunez erantzuteko diseinatuta daude, gure ustez. Egungo egoera berezi eta latzean pandemia eta haren ondorio sozioekonomikoak bat datozenean. Egoera horretan, oposizioak aurkeztutako zuzenketak onartzeak zentsua izango luke. Beste jarrera politiko batzuei leku egiteko eta gobernuaren proiektuarekin bat egiteko. Baina horretarako prest egon arren, ez da horrelako aukerarik egon. Azkenik, oposizioak planteatako ideietako batzuk giza garapen iraunkorraren helburuen barruan sar daitezkenez eta hiru agendaren batean, agenda soziala, ingurumen agenda eta agenda ekonomikoa, ekintzak garatu nahi dituztenez, posible da 2021 batean zehar horietako batzuk gauzatzea, eskura ditugun baliabideen arabera gure gobernu proiektuare gehiago indartzeko edo besterik gabe adierazi den bezala negoziazio prozesuan lehendik dauzkagun proiektuei dagokie. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Amigo Anderea, 7 minutu. Bai, eskerrik asko, alkate. Eskerrik asko, alkate Andrea, labur, erantzuten joateko. Alderdi sozialistari esan nahi diot, esaten duzue, Romon argiteria hobetuko duzuela, horrek ez du zerikusirik gure proposamenarekin, Guk toki konkretu bat bergaitzaren inguruko proposamena egin dugu, argiteria baino gehiago. Gainerako emendakinen kasuan ere, ikuspegi desberdina ditugu aukera kudeatzeko orduan. Eta 40% komentatu duzu emendakinen onarpenari dagokionez, zenbatekoari begiratu diozu eta nik zenbateko ekonomikoari. Elkarrentzute ondo da, baina benetan, eta helburu batekin. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleari zenbait zausatxo esan nahi dizkiot baita ere. Esan zenuten gure proposamena finantzatzeko modua berrikusi zitekeela konforme ez bazaudet ere. Eta konforme ez zautenen kasuan, guretzat lehentasunezkoa ziren asko gainetik pasa dituzue. 3 talde kaskabera daukagula, kasu batzutan bai, beste batzutan ez. Gure partetik, konfiantza botoa borondate kontua da.
Matizen kasuan, lehentasunak ezer ezean geratzen ziren, edo zer gutxitan. Berriro ere hori bai, eskerrik asko, predisposizioa izateagatik, horregatik azken momentura arte eskua luzatu dizuegu, zuek onartuko baduzu edo ez. Eta saiatuko naiz gainerako alderdiei ere erantzuten. Alderdi Popularrari aurreko aldian esan bezala ez gaude bat ere ados, zuen herri eredu ez delako gurea. Zehazki, bai, babestuko ditugu Aragoari egindako emendakin teknikoa, gurearen zentzu berean doalako, baita ere, Algortako gasolindegia eta Neguriko estazioa konpontzekoak, hanzturan ez geratzeko eta haiekin zerbait egiteko eta gure ondare babesteko. Nahi dugu bietan esku hartzea, laguntza subsidiario egin bada ere, eta kasu bakoitzerako eskumenen muga zaututa. Ados gaude baita ere Getxo kirolakerako planteamenduarekin. Andra Mari nigerelekoa jartzea ondo, aldagela konpontzea ere bai, kiroleremuan ere bai. Zerbezeraren kasuan ez bezala ze. Uste dugu egokia dela erabilera publikoko espazio irekiak egokitzeko erabiltzea, baina uste dugu beste aparkaleko bat behar dela areetan, Mercedetako badaukagulako ja. Hori da zuen ideia, beste bajartzea, baina ez da momentua gure ustez ez da lehentasunezkoa karua delako ganera. 2 milioi horietatik guk diru hori hartuko genuke sektore kalteturen bati laguntzeko eta ez aparkaleko bat finantzatzeko, ez dakigulako noiz egongo den. Lehentasunak markatu behar dira. Eta Areta eta Bidezabal artean metroa lurperatzeko proposamenarekin gauza bera ez da presasko zerbait. Pedala jartzaren alde, argi dago, guk ere eskatu dugulako gure proposamenetan, eta lehen azaldu dut. Mikrobusak jartzeari dagokinez, abstenituko gara, EH Bilduren emendakinan erantzekoa delako, guk ere eskatu dugu gure proposamenetako bazen hauteskunde programan ere. Baina gu badakigu aldi berean behar bada urte hau ez dela proposen hau lehenesteko. Getxon metroa daukagulako eta badugulako leku batetik bestera joateko bestelako modurik. Momentu honetan diru laguntza batzutarako erabiliko litzateke oberen mikrobusa ez da ezinbestekoa pandemia egoeragatik. Ibai ertzeko megapasea leku horren kasuan edo arrapala mekanikoa jartzea, komisaldegiarena, horren guztiaren kontra gaude ez da lehenbiziko zerbait orain. Eta gainera diru kopuru garrantzitsu bat bideratuko litzateke horretara. Gu nahiago dugu herri eredu berri baterako erabiltza diru hori. Eta gainera guk hurbileko polizia eredua nahi dugu. Hori esan genuen azkeneko araudia eunetxi zenean. Ez dugu komisaldegi gehiagori nahi. Eta arrapalen kasuan behar bada begiratu beharko dugu berria jarri aurretik beste funtzionatzen duten. Gizarte kohesio arloaren kasua hori bai indartu behar da, bai, ikasgela gehiago behar dira, San Martin eraikina konpondu guk bestera bilera bat eman nahi diogun arre, baina ez dugu finantzatzeko modua partekatzen. Euskararen aldeko, bertsolaritzaren aldeko edo jarduera soziokulturen aldeko elkartei diruak kenduta finantzatu nahi duzuelako. Kontuz. Eta ekonomi sustapen arloa indartzea horren kontra gaude. Ez dugu behar izanik hautematen, orain ez da martxan jarri behar arrantzale museorik edo megapasarelarik, paisaia suntzituz. Lagaleako fortea berrera ikitzea egokitza joten dugu bai, baina gainerakoa ez. Mix honek ez dio bateri laguntzen lehentasunak ezartzeko lanari. Berritzea bai, beharrezkoa da, baina esfortzua beste gauza batzutan zentratzea ere bai. EH Bilduren emendakin irantzuteko. Gehienekoekin bat gatoz, baina oinekin zehazki. Fidelizazio txartelaren alde? Cualquier medida es buena para incentivar. Neurri oro egoki izango delako tokiko merkataritza sustatzeko orain beste inoiz baino gehiago. Ados gaude baita ere etxebizitza arloko udal erakunde bat sortzearekin. Askotan esan dugulako arazo bat dugulako Getxon. Eta irten bidea izan litzakekelako herritarrentzako bulegoarekin batera. Komun publikoa jartzea baita ere, antzeko zerbait proposatu dugu, Antramariko kaleetan ondakina murrizteko. Partido Popularrena proposamena dekin egin bezala, Algortako gasolandegi zaharra berreskuratu nahi dugu, parte hartze prozesu bat abian jarri erabilera zehazteko.
San Martineko eraikinarekin gauza berdina, emakumeen etxeari emanez, eta mugimendu feministak ikusiko du zer egin bertan. Lagaleako fuertea bai, gure ondare historikoa mantentzaren alde, Malakatean ere bai, Nagusien etxea ere bai, eta Euskaltegi Zaharra ere bai. Sarriko bason trafikoa berrantolatzeari eta bidegorri jartzeari ere bai. Uste dugu neurri berria jartzen ari direla bai, baina kontuan hartu behar dugu ere morretan zein egoera dauden. Benetan, birgaitze lana behar dituelako. Eta lokairu orako diru laguntzek ematearen alde, ikastaroa berreskuratzen alde, Getxo Kirolaken. Kalitatezko zerbitzu publikoak bermatzeko martxan jarritako neurri guztiak babestuko ditugu zalantzarik gabe. Eta emakumeen etxea sortzearen alde baita ere, merkataritzarako eta ostalaritzarako plan estrategikoaren alde baita ere, azkar ibili behar gara, argi izan behar dugu zer egin behar dugun. Eta AES gehiago ematearen alde ere bai, Hortzadarreko parke astaltzearen alde, pobrezia energetikoari aurre egiteko diru laguntzak ematearen alde, eta handiko etzeko kalea berrantolatzaren alde. Baina guk uste hau udalerri guztian egin beharko litzatekeela. Txikigunearen alde eta gotera konpontzaren alde Zubietaz ikastegian behin eta berriro esan dugulako ezin delako baldintza horietan egon. Rodríguez jauna. Sí, bueno, quiero empezar aclarando algunas cuestiones. Lehenik eta behin zerbait argitu nahi dut, gaizki ulertorik ez egoteko, edo tarteka ez delako egia osoa esan. Aurrekontu arauaren ingurukoan dugun iritziak ez du zerikusirik pandemiarekin, guztiek ezagutzen dute. Gure posizioa, uste dugu alkatetza orok izan behar duela, ekiteko margina bat, printzipio kontua da, baina uste dugu baita ere udal honetan maniobra margen hori modu irregularrean erabiltzen dela. Edo desegokian. Era berean uste dugu maniobra margen hori txikiagoa izan zitekela. Zentzu horretan, abstenituko gara, arau aldatzeko proposamenetan, Elkarrekin Podemosenak babestuko ditugu, kontzeptu hori desagerrarazteko direlako aurrekontua luzatuz gero. Pasan urtean gauza bera egin genuen. Uste dut, EAJ-ko ordezkariak gure emendakin bat osotasunari ez aurkeztea gaitzik esan nahi duela, babesten dugula zuena, ez dugu babesten. Eta ez dugu konfiantzarik zuengan. Osotasunera emendakinik ez aurkezteak, hala ere esan nahi du mantentzen dugula, hitz egiteko gogoa, denen artean. Baina, orain hasi garela, EAJ-arentzat zaila da ulertzea, jendeak autonomia duela, erabakitzeko, zer babestu zer ez. Nagusien etxearen kasuan, hemen derrepente, Sabinetxean egiten duten bezala, ez da, hemen esaten dute derrepente Euskadiko aurrekontu esari direla. Gauza da, bilera bat gogorak hartzen badugu, bigarren bilera batean 2 ordu egon ginen, hiru alderdiak jakitun ginen, etzela akordiorik, etzegoela akordiorik bilatzeko helbururik ezinezkoa zelako. Eta EAJ-aren ordezkariak, nirekin barreka, esan zuen, akordio bat nahiko bazuen, zuzenean jakingo lukela zein emendakin babestu. Eta esate akordiorik ez delago, EH Bilduk ez duelago nahi. Eta hori da, EAJ-tik etorri zitzaigun hausnarketa. Historiak erdi eta erdi kontatzea da. Guk badakigu, zein irizpide hartzen dituen kontutan kontu hartzaietzak, baina ez gatoz bat, ez gaude ados, beste kasu batzen esan dugu, Euskadi eta Bizkaia ez dira horrela egiten. Aurrekontu aldaketa batean, nolako eztabaida batean, ezin izatea erabaki, esate baterako, multa kudeatzeko enpresa batean erabakitzea, inbertitzea eta guadoz ez egotea da beste zerbaitetara bideratu izatea, hori aurrekontuen inguruko eztabaida da, ez dugu lertzen zergaitik ezin den hemen esan. Aldaketak proposatu ditugula, bai. Guk uste dugulako ekin daitekela, eta egin behar dela. Eta badakigu, existitzen dela, berriro diogu, badagoela teoria bat, eskuartzaietzarena da gobernu horretan eskudatzen da, eta teoria horre dio, aurrekontuen inguruko eztabaidak ezin duela osoko bilkura bateko eztabaida edo akordio bat aldatu. Politikarien soldatari buruzkoa, eske eztabaida hau osoko bilkurako akordio bebai da, beraz,
Ez dakigu bestela zela izango den. Izan ere, absurdora badaramagu arrazonamendu hau, gobernu aldatuz gero ze gertatzen da? Aurreko gobernu guztiak egin jakoa barnertu behar du? Ez, aldaketa politikoa da. Beraz, gauzak diren bezala kontatu. EAJak etxuen inongo asmorik gurekin akordio batetara heltzeko. Berriro diot, ez dugu ikusi inongo negoziazio prozesorik, lehenengo bilera batean emendakinak ez genituen prest, baina jakin zenuten ondin orakoak izango ziren akordio bana izan ez gero, guztio genekien akordiorik egongo zela, pasan urteko esperientziagatik, eta aurrekontuak oso desberdina direlako. Hori bai, posten gaituena zera da. Gobernu taldeak zer azpimarratzen du aurrekontu hauetatik? EH Bildurekin lortutako akordioak islatzen dituzten partidak aurreko ekitaldietan. Berandu badator ere ikusten da emendakinak kendu arren, batzu diote gaizke egiten ditugulako. Antza ez ditugu horren gaizke egiten. Eta azkenean gobernu taldak hori azpimarratzen du bere aurrekontuen alde ongisa. Ze akordio lirateke mugikortasun arlokoak, hontakinen kudaketari buruzkoak, eta emantzipaziorako laguntzei buruzkoak. Horixe, azpimarratzen baitu gobernu talde honek. Eta amaitzeko, alderdi sozialistari zer esan, ea nola saltzen diodan. Bi 2019ko maiatzetik gabiltza lanean. Udalbatzau 2019ko maiatzetik dago. Askotan esan digute, guk aurkeztutako proposamenak onak, interesgarriak direla, baina ez direla onartuko. Behala ere alderdi sozialistaren atea irekita dagoela da gurekin hitz egiteko prest daudela. Basta inoiz gertatu. Gu proposamenak egiten ditugu, badaramatzagu, interesgarriak iruditzen zaizkio eta esaten digute atea irekita daukagula. Audientzia eskatuko diogu erregari. Baina atea irekita dago berana da gurea ere bai, eta interesi badu, ze interesa duenan deitu egiten da, hitz egiten da, eta berdinan nor doan edo nor datorren. Bertiro esango dizut gure atea, telefonoa guztia daude irekita beti guztientzat, eta ez bakarrik zinegotzientzat. Eta hitz egitera goazenean, esan dezagun paperetan jartzen duena. Aurton ez dugu planteatu Lagaleako fortea bergaitzerik. Aurten planteatu dugu azterlanarekin hastea. Nola kudeatzen den ikusteko. Azterlana eta forte oso bat egitea gauza bidira, gastua begiratu. Bakoitza salditzala gauzak nahi bezala. Uste dut, zalantzak argitu ditugula, erdizka kontatutako historiak argitu ditugula, eta zer gutxi. Alderdi popularrari gogorarazi nahi diogu badugula itsasertzeko pasealekua igogailuekin. Ez dago amildegi bat zapusteko behar izanik. Bueno, Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Gobernu taldeak esaten du emendakinak ez dituela honesten eta herriko dirua berak nahi bezala mugitzea broma dirudi honek. Beste arrazoi bat eman dezakezue, baina esatea kudeaketa askartu nahi duzuela hori badakizue ezin dela arrazoia izan. Eta gobernu taldea planteatutako eskaintzare broma izan zen. Zuk ez duzu emendakin partzialik onetsiko, baina hor ikusten da negoziatzeko almenik ez duzuela. Eta horregaitik osotasunari aurkeztu diogu emendakina. Hala ere, aitortu barra dut proposamen batzuk oposizioa dosnak ona direla. Eta segingo duzue gero soberakinekin, aurrekontu hau ezereza da bete beharko duzue. Hala diozue, behin eta berriro esaten duzuenean aurrekontutan sartzen ez diren gauzak egingo dituzuela. Eta bukatzeko emendakin partzialen kasuan, soberakinarekin gauzatzea erabakitzen baduzue, guk gehitu dugu komisaldegi bat egiteko proposamenareetan, segurtasun areagotzeko,
polizia gehiago behar dugulako auzo guztietan. Lehenengo urte honetan, komisaldegi txiki bat nahi dugu Areetan, gure bizilagunak artatzeko, leku aldatzeko behar izanik gabe. Eta horlana polizia gehiago izango ditugu kaleetan. Delitua saiesteko hori zen izan behar da gure aurrekontuaren premisetako bat, baina ez da gertzen hemen. Lurpeko pasabideetan kamera jartzeko eskatu dugu, delinkuentzia murrizteko. Eta segurtasuna izan dezaten bizilagunek. Eta amaitzeko bi emendakin gure bizilagunek askotan eskatutakoak, baino komun publikoak jartzea. Ez daudelako parkeetan eta lorategietan. Eta horren gainera ostalaritza itxi denez, behar izan handiagoa dago. Eta pedala nahi ditugu kontenedoretan, guztiek erabilial izateko. Zalantzarik gabe hori da gehien eskatu digutena. Parte hartze prozesu guztietatik, baina behin eta berriro ez dio kasurik egiten udalonek. Ikusten duzunez, emendakin hauek badute etorkizunerako begira da. Getxo berde bat lagunkoia, erreferentea Bizkaia osoan. Eta gainerako alderdien emendakinen kasuan, aztertu ditugu zehetasunez, izan behar den bezala, errespetatu behar baita besten lana. Eta beraz, banan eta proposamen bakoitzaren arabera bozkatuko dugu. Gaur oposiziori ez diodalako oposiziorik egingo. Baina esate baterako Elkarrekin Podemosen kasuan ia 152.000 aipatzen dituzte foroak sortzeko, kontseiluak, bai, sortzeko gai gaude, baina ez dugu uste gastu hori gasto bat izan behar denik. Horren kontra egingo dugu eta Bilduren emendakinen kontra egingo dugu baita ere oinarrizko printzipio eta proposamenen kontra doazelako. Babestuko ditugu gure proposamenen pareko emendakinak eta abstenitu egingo gara bat ez gatozen horietan. Eskerrik asko, Andrade jauna. Eta Díaz Anderea, zeure txanda. Sí, dice Elkarrekin Podemos. Elkarrekin Podemosetik esan dute asko hitz egin behar dela, garrantzia ekonomikoaz eta danaz. Ni berriro diotsut, zuen emendakinen 40% honestekotan egon garela, zuek 8% aipatu baduzu ere. Baina zuen emendakinen kasuan, emakumeen etxearen kasuan zate baterako, hoie gauzatzeko 580.000 euro dira. Nola murriztu hori? Parte hartze prozesua egin behar bada. Gero Elkarrekin Podemosek esan du Alderdi Popularraren emendakina babestuko duela, gizarte kohesio arloko kreditua areagotzeko eta ikasgeletara bideratzeko. Bitxia, euskara zerbitzua errespetatzen ez duen emendakin babestuko duzu, baina atzo ere esaten genuen. Covid garaietatik kanpo 600 plaza eskaintzen ditugu 576. Eta konparatu gaineko udalerriekin, Momentu honetan, murriztu da plaza kopuru hori, 80 ditugu, baina konparatu Bilbokoekin, 186 dira, gu baino 5 aldiz biztanle gehiago dituzte, eta plaza kopurua bikoitza baino ez da. EH Bildutik esan digute gauzak diren bezala kontatu behar direla. Bueno, bastuzu egia esan. Zuk esan zenuen akordio balortu nahi zenuela, emendakin bakarrerako. Emendakin bakarra baldintzatu zenuen akordio balortzeko, bilera hartan. Atzo, EH Bildutik esan ziguten, gobernu talde honetan ez dugula gustuko pobrezia energetikoa aipatzea eta horregatik eskutatzen ditugula diru laguntzak energiara bideratzen direnak. Beretan sinesten duzu guztia, pobrezia energetiko eskutatu nahi dugula, gure biztanlek pairatzen dutela jakinda. Behar bada EH Bilduri ahaztu zaiona da, AES laguntzak araudi autonomikoaren araberakoa direla. Araudi horrek erregulatzen du zertarako eta zein baldintzatan ematen diren.
Zuek esandako egitea ezin da, ez da posible. Aurrekontuan energiarako diru laguntza gisa jartzea, pobrezia energetikoaren aurkako laguntza bezala, ze egingo dugu? AESak bertan bera utzi? Legeria gobernu talde honek ez du asmatu. Eta ez dugu ezer eskutatu nahi. Injustizia sozialik ez dugu eskutatuko. Baina guk erabaki dugu beharrezko funts guztiak baliatzea gure bizilagunei bideratzeko irizpideak betetzen badituzte. Laburbiltzeko. Aurrekontuen zirriborro honetan, pertsona askok parte hartu dute. Gobernu taldeak, langile teknikoek, arlo desberdinetatik. Aurrekontu honek irizpide politikoa ditu oinarri, eta irizpide hauek bat datoz pandemiaren kudeaketak markatutako beharrizanekin. Eskerrak eman nahi ditugu emendakinengatik, hitz egiteko paradizatagatik, zilegi da akordioa lortzeko interesik ez izatea, batzuk saiatu dira zertxobait gehiago, behar bada gurioi zerbait aurpegiratzeko, osoko bilkuraret honetan ikusi dugulako. Nola nahi ere, posible den neurrian proposamen batzuk onartuko dira, baina momentu honetan benetan uste dugu garrantzitsuena planteatutako proiektuak lehenestea dela. Izan ere, akordioen emaitza dira, guztio batera lortu dugula gehiengoa, eta ez dela negatiba guztia, ona da. Eta gainera beste talde batzuk ere onar dezakete ona da, egonkortasuna dakarrelako eta elkar ulertzea duelako oinarri. Hori ezinbestekoa da, batez ere orain pandemia garaian. Gure burua zoriondu behar dugu getxok baduelako aurrekontu bat, ez da erraza izaten aurreko ekitaldi askotan ezin izan dugu aurrekonturik onetsi eta pandemia garaian posible da. Eskerrik asko, Díaz Anderea, Uriarte jauna. Alkate Anderea, eskerrik asko. Por una puntualización anterior. Bueno, zerbait, ñabarduraren bat dut, nik ez du normalen esaten alderdi politiko batek esaten duen, ez naiz iritzietan sartzen, adierazpenetan sartzen, eta saiatzen naiz ez pertsonalizatzen kontua. Baina osoko bilkura eta batzorde askotan hitz egin dugu, eta benetan ikusten dut, EH Bildu pertsonalizatu egiten duela eztabaida, mezuak, balorazio pertsonalak, zer egin du, zer idatzi du, zer pentsatzen dut, hori den ateratzen du. Nik uste nagusia garela, eta alderdi politiko batek esaten duena, besteatek esaten duena, atera daiteke, baina behar bada pertsonalizatzea eta hitzen bitartez eraso egitea batzordez batzorde, osoko bilkura, ez da kontua. Al tema concreto, a las enmiendas. Eta orain, emendakin partzialetan sartzen bagara, oposiziotik askotan eskatzen digute, eta gero, emendakin hauek, hobeto esanda foro hauek, guk entzun eta jartzen ditugun martxan. Foroak edo lantaldeak, kontseiluak. Hoietan, ingurumenan inguruko kontuak, hondakinak, berdintasun kontseilu ere hor daude, aurrekontu partatzaik, horren guztien inguruan ari gaitezke. Akordioak, lanak daude, hiriko mugikortasun iraunkorraren planaren inguruan zate baterako, baina 1000 adibide daude. Gobernuak aurrekontu hile planteatzen dituenean, landutakoa batzen du, proposamen teknikoak, herritarrenak, ordezkaritza dutenak kasu horretan, proposamen politikoak. Eta horregatik, aurrekontua hortik elikatzen da baita ere, oposizioko alderdiek hortze ekarpenak egiten dituzte. Batzutan, kointzidentziak daude, hori benetan positiboa da, baina ikusten dugu batzutan lanildo batzutan ados gaudela, handiko etzen, Sarriko Basoko bidegorrian. Bileretan hitz egin dugu da badaki gaurrera aterako dela. Azkarrago egiteko eskatzen da, egingo da edo ez, baliabideen arabera. Baina bat gatoz. Esate baterako, Getxostarre txartelaren kasuan, askotan proposatu da EH Bilduren partetik.
Ez dut esango na bada, ez bada, neurri guztiek aukera bat izan behar dutelako. Eta orain dagokion izenarekin funtzionatzen ari da, seguru onurak dakartzala, baina gauza da martxan jartzeko berez lehenbizi baliabidea behar dela. Getxobonorako erabiltzen baditugu jakinda, eraginkorra dela, baliabide gutxi daude. Eta azkenean getxobonoren alde egiten dugu. Ez dugu esango neurri txarrik denik, ez du zertan izan behar, leku batzutan egiten delako, baina gu getxobon aukeratzen dugu, eta antzeko neurriak. Komun publikoak ados gaude guztiok. Alde neurrian egiten da, azpiegitura saila baliabide dituenean, metroa lurperatzea eskaera bada. Hemen esaten zen, 2021ko aurrekontuko dirua hartzea eta udal eskumeneko azten zerbait egiteko. Eskatu egin daiteke. Metro guztia lurperatzea izugarria litzateke, oso ondo legoke, guztien nahi dute hori, udalerri guztiek. Beraz, eskatu nahi dizuet, foroiek errespetatzeko, eta kontuan izateko, lehentasuna daudela, baliabide mugatu daudela, gobernuaren programan gauzoiek agertzen direla, foroak agertzen direla, aurrekontuetan agertzen direla, akordioetan agertzen direla, eta zorionez, eta hor bukatzen dut, uste dugu, hemen entzun dugunagatik, emendakinetan ikusitakoagatik, oposizioko alderdiek ezetezan arren, badagoela aukera bat, akordioa lortzeko, akordio sektoriala gutxienez. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta Amiba Anderea, azkeneko txanda, 3 minutu. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, decir al Gobernu taldeari, bai, bakarrik 19 zuzenketa onartu nahi zenituzten, 74tik. Eta esen 110% heltzen. 5.300.000 euro proposatu genituen hasieran. Ez dugu kalkulatu, ez dugu gezurrek esan nahi, besterik gabe 4.000 eurora esen heltzen zuen emaki da. Hala ere, joan den urtean, borondatez 5 emendakin onartu zenituzten. Eta gure kasuan iaia kopuru horretara heltzen ziren 40.000 eurora iaia. Hala, pandemia da aitzakia beti eta ematen du osoko bilkura ikusita ideia asko hartuko dituzuela, berezkoak direla erakusteko, baina aurrekontuen eztabaidatik kanpo ez duzuela eztabaidarik albidetuko. Eta penagarria da, Díaz Anderea kritikatzen du guk alde bozkatzea, baina, bueno, nik ez dut esan alde bozkatuko dugunik, gizarte kohesioko emendakina aurkeztu du Alderdi Popularrak ikasketa gelaren inguruan. Hala, ikasketa geletan ez dago plazarik eta hori ez da txarra berez. Atzo gazteen kolektibo batek plaza gehiago eskatu zituen Getxon plaza gutxi daudelako eta hori da orain aztertzen ari garen errealitatea. Getxon plaza gutxi daudela eta zuzen ere kritikatu egin dugu zein den Alderdi Popularraren finantzazio modua eta zuk gogorarazi duzu. Ona da eztabaidak entzutea erantzuteko, benetan. Hala, gehiengoak per se ez dira txarrak, noski. Baina bada txarra horiek kudeatzeko modua eta eskua lusatzeko edo ez lusatzeko modua eta horretan sartzen gara kritika horretan. Hala, errespetatzen dugu emaitza demokratikoa, nola ez, baina ez dugu lertzen eta ez dugu partekatzen zuen kudeatzeko modua. Boterea horrela kudeatzen duzue eta entzungorrarena egiten duzue gure proposamenen aurrean, naiz eta onak diren jendearentzat eta gainera erakutsi da bideragarriak direla. Beraz, espero dugu behintzat pandemiak dirauen bitartean zuen jarrera aldatzea, mila esker. Eskerrik asko, Amiba Anderea, Rodríguez jauna. Por aclaración, porque aquí hay gente que cuando ataca... Batzuek erasotzen dute pertsonalki eta gero zaie gustatzen gauza bera pairatzea. Guk desberdintzen ditugu jarrera politikoak eta jarrerak, hala? Jarrera edo posizio politikoak taldearenak dira, alderdiarenak dira, eta jarrerak pertsonarenak. Hala, nik neuk pertsonalki erantzukizuna hartzen du. Ni erantzulean naiz nire jarrera politiko ez baita okertzen naizenean ere bai, akatsa egiten dudanean ere bai, baina pertsonekin hitz egiten dudanean horrela egiten dut eta Alderdi Popularreko Alderdi Sozialistako bozeramaileari esango diot gezurretan ari dela. Hala, are gehiago. Inoiz ez dugu esan akordioa onartzeko
presoen zeniden zuzenketa onartu behar zenik. Esan dugu, agian, honako hau. Ez dagoela hildo gorririk, baina badaude gauza batzuk garrantzitsuak direla guretzat, eta horiek onartzen ez badira bestela konpentsatu beharko direla. Hori esan dugu, bai, hori bai. Eta giro lasai batean esan genuen, errealistak izan behar gara, jakin badakigu, ez garela akordioetara helduk eta zilegi da, errealistak izan behar gara. Denok dakigulako zein den gure jarrera. Hala, Inazio Uriartek patxadaz esan zuen bai. Nik badakit zein zen onartu beharko nukeen emendakina eta horretaz ari zen. Beraz gauzak esan behar dira, esan behar diren moduan eta gertatu diren bezala. Orain alderatu ditugu zuzenketa, desberdinak eta getxobono getxostarrarekin konparatu dugu. Hala, getxobono zehatza da, hau da, jarduera zehatza da, baina begibistakoa da kontsumoa eta enpresen errentagarritasuna ezin direla horien menpekoak izan, hau da. Ez dute beti beharko diru laguntza publikoa, hori begibistakoa da, ezin dira horrela bizi. Hala, getxostarra txartelaren asmoa hauze da, errentagarritasuna eta kontsumoa bestelako zirkuitu batzuetan oinarritzea. Hala, momenturen batean, ekimen publiko batek babestu alditu, baina batez ere beste konpromiso batean oinarritzen da, solidaritatean oinarritutako ideian, hau da, saltzaileak, deskontuak ematen dituenean adibidez, deskontu hori ematen dizunean, ez gastatu diru hori artean, gastatu diru hori hemen, izkinako tabernan, edo beste denda batean, eta horretan datza zehazki badago alde nabarmena, ekimen baten eta bestearen artean. Ekimen batek ikuspegi estrategikoa dauka, agian ez da ona, baina beno, estrategikoa bada, epe luzerakoa da eta ez da zehatza. Eta gero bestea, ekimen zehatza da, eta egun mugatuak izango ditu, baina oso begibistakoa den arrazoi batengatik. Getxobonoa edatu nahi dugulako eta kutxa publikoak ez duelako denetarako ematen, eta hori oinarrizkoa da kontu ekonomiko guztietan nire ustez, baina ematen du ezetz. Beraz, nik ez daukat inolako arazorik eta taldeari hitz egin aldiot, baldin eta taldearen izenean hitz egiten bada, nik ez daukat arazorik, baina talde desberdinetan, jarrera desberdinak daude eta pertsona desberdinak daude. Hori da nire ideia eta ez gara engainatuko, ez da? Horrek afinitateak eta zailtasunak eragiten ditu ere, bai. Beraz, negoziazio prozesua esaten duzu zuek eta horrelakoa izan da, atsegina izan da, patxadaz egin da, baina denok genekien ez genuela akordiorik lortuko. Horrela esan behar da, ezin dugu esan gu ginela akordiorik nahi ez genuenak. Zuek bazenekiten hasieratik ezela lortuko akordiorik. Eskerrik asko. Andrade jauna. Zure txanda. Gracias, señor. Eskerrik asko alkate Anderea. Zoritxarrez. Hasi garen bezala bukatuko dugu aurrekontu utxala ideiarik gabe eta ilusiorik gabe hori daukagu zoritxarrez. EAJaren eta Alderdi Sozialistaren rodilloa inposatu da. Eta ez dute ulertu nahi izan, getxon badagoela beste parte bat, ados ez dagoena bere ideiekin. Eta aukera zeukaten gure ideiak partzialki bazen ere kontuan hartzeko. Adibidez, Leioako udalean onartu dute metroa lurpetzeko eskatzeko Leioan. Eta getxon horren inguruan eztabaidatzen jarraitzen dugu, oraindik ere. Hala, getxo ikusteko beste modu bat proposatu dugu. Gaur ereitea bihar jasotzeko proposatu dugu. Hala, aurrekontu honekin getxon ez dauka etorkizunik edo etorkizun beltza dauka. Hala, merkataritzarik, enpresarik, ostalaririk gabeko udalerria izango dugu. Zuek ez duzuelako konponbiderik proposatzen. Hala, borrokatuko dugu eta etengabe borrokatuko dugu getxo bea lortzeko gure herritarrentzat. Eta horregatik, Alderdi Popularretik eskua luzatzen dizuegu berriz ere gure udalerria hobetzeko. Hala, gure udalerria hobetzeko beti izango duzue gure babesa. Mila esker. Eskerrik asko. Bade jauna. Díaz Anderea. Mila esker, berriro. Nos vamos. Osoko bilkura hau amaitzera doa eta aurrekontu onartua izango dugu. Hori da albiste ona. Dirua behar dugulako eta tresna guztiak behar ditugulako. Egoerari aurregiteko eta premiazkoa den hori kudeatzeko, krisia kudeatzeko eta hori egin du gobernu talde honek hasieratik eta pertsonak lehenesten jarraituko dugu, gure herritarrak lehenetsiko ditugu. Izan ere, horretarako gaude hemen eta ez beste gauza baterako, horretarako ematen dizkigute bere botoak. Mila esker. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Uriarte jauna. Eskerrik asko, bai. Bueno, simple. Besterik gabe, El mensaje es
Mezua da, zalantzarik gabe, gobernu talde honek eta hurrengoekin, beti egin izan duen bezala, aurreko urteetan, baina are gehiago krisialdietan, baliabide guztiak jarriko dituela. Ez izan zalantzarik, herritarrei babesa emateko, laguntzeko, zerbitzu publikoak defendatzeko, hobetzeko eta krisialditik ateratzeko. Gainera, kasu honetan ez da bakarrik krisi ekonomikoa, osasun krisia da, gizarte krisia da. Krisi orokorra da beraz. Eta azkenengo hitzaldiarekin bukatzen da, eztabaida, bozketara pasako gara eta emendakinak bozkatu ostean aurrekontua bozkatuko dugu. Hala, gustatuko litzaidake gogoraraztea baduela pertsona batzuk senideak galdu dituztenak, pertsona batzuek ondoriorik lasgarrienak pairatzen ari dira eta pairatu dituzte. Hala, badaude beste pertsona batzuk egunero lan egiten dutenak gizarteak aurre egin ahal izateko froga honi, ezohiko froga honi, koronavirusaren pandemiari. Gainera nire elkartasuna adierazi nahi diet gaixotasuna pairatzen ari direnei. Gaindituko dugu. Eskerrik asko, Uriarte jauna. Taren bozketara pasatuko gara. Venga. Hasten gara. Denak zerrendan bozkatuko ditugu, bale? 585. Alde? Zenbaki, denak daukagu txosten berdin, hori da, ezta? Bale, kuadro berdina daukagu, ezta? Lehenengoa da, hemen da la totalidad. Bigarrena, izango da, 585. Elkarrekin Podemosekoak nastutak dijoazte. Normalean egiten dugu partido, baina hontan ez. Hontan egingo dugu, aurkeztu zaizuen bezala. Aurrera, ba orduan. 585, alde, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV. Abstentzioa? Vale. 586, alde, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentziorik ez dago. 587. Alde, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa, EH Bildu. 589. Alde, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ PNV. Abstentzioa, EH Bildu. 591. Alde, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. 594. Alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Partido Popularra. Abstentzioa, EH Bildu. 613. Alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 615. Abstentzioa, parkatu. Abstentzioa, Partido Popularra. 615. Alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra eta EH Bildu. 618. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 590. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentziorik ez. 640. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos.
Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentziorik ez. 627 alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. 626 alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 660 alde, irurehun parkau, alde, EH Bildu, kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. 597 alde, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez dago abstentziorik. 598 alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 608 alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 625 alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 679 alde, EH Bildu. Kontra, zue bai, barkatu. Eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 672 alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Partido Popularra. 686. Bai, ez da? Ratxatuta dauka horregatik. Bale, 686. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 609. Alde, 374. Bale, 374 hemen aldatutak. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 609 alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Socialista Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu eta Partido Popularra. 624 alde, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez dago abstentziorik. 582 alde, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 586 alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 602 alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. 616 alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Partido Popularra. Abstentziorik ez. 631 alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioa, Partido Popularra. 601 alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. 605 alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra.
482. Alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 483. Alde, Partido Popularra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 486. Alde, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Sozialista, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 604. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. 642. Alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, Alderdi Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 674. Abstentzioak, EH Bildu. 674. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. 684. Alde, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 379. Abstentziorik ez da on. 379. Alde, EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. Kontra, barkatu. Berriro egingo dugu, Alde, EH Bildu, 679. 379. Alde, EH Bildu. Kontra, Partido Sozialista, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemos. Eta abstentzioa, Partido Popularra. 371. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea, Partido Popularra. Abstentziorik ez. 484. Alde, Partido Popularra. Kontra, EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 583. Alde, Elkarrekin Podemos. Eta 583. 484 y luego... No conforme. 486 no conforme, 489 no conforme. Los 593. Bai? 583. Alde. Barkatu. Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, Partido Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, EH Bildu. 614. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. 487. Alde, Partido Popularra, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. 621. Alde, Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV. Abstentzioa, EH Bildu eta Partido Popularra. 376. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV. Abstentzioa, Partido Popularra. 623. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ-PNV
eta abstentzioan Partido Popularra. 628 alde. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 670 alde. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 671 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa Partido Popularra. 485 alde. Partido Popularra. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemos. Abstentzioa EH Bildu. 300 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioan Partido Popularra. 629 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. 482 alde. Partido Popularra. Kontra. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 622 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan Partido Popularra. 370 parkatu? Ez dezute alde egin? 622. Bale. Bueno, orain 370, ezta? Venga. 370 alde. EH Bildu. Zuena da. Programa Piloto Convivencia Intergeneracional. 370. Bai? Bale, 370 alde. EH Bildu. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. 371 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan Partido Popularra. 589 alde. EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentziorik ez. 591 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan Partido Popularra. 288 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Abstentzioan Partido Popularra. 631 alde. 32. Tranquil. 632. Alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan Partido Popularra. 302 alde. Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontran. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 585 alde.
Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan EH Bildu. 612 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioan Partido Popularra. 619 alde. EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentziorik ez. 675 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioan Partido Popularra. 611 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontran. Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioan ez. 626 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontran. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioan Partido Popularra. 634 alde. EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontran. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 654 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontran. Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 676 alde. Elkarrekin Podemos, EH Bildu eta Partido Popularra. Kontran. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentziorik ez. 676 alde. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, Partido Popularra. Kontran. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentziorik ez. 677 alde. EH Bildu, Partido Popularra. Elkarrekin Podemos. Kontran. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 678 alde. Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioa EH Bildu. 678 alde. No, hau ez da bozkatzen, parkatu. Hau ez da bozkatzen, saltatzen dugu 276-ra. 276 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioan Partido Popularra. 287 alde. Partido Popularra. Kontra. EH Bildu, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. 372 alde. EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Abstentzioan Partido Popularra. 603 alde. Elkarrekin Podemos. Kontra. EH Bildu, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 645 alde. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra. Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 620 alde. EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra. PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentziorik ez. 285 alde. Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra. EH Bildu, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin enmendakinak amaitu ditugu bozkatzen. Eta orain aurrekontua bozkatzera pasatuko gara bere osotasunean. Beraz, aurrekontuaren alde, PSE,
Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Beraz aurrekontua onartua geratzen da. Eta honekin batera, amaitutzat ematen dugu gaur egungo osoko bilkura. Eskerrik asko.